Kula taldeko azken diskoa, Traganaru, biniloa erosi nuen, Ziburuko kontzertu batetan, eman zuten dula guti haien disko berria aurkezteko, eta kristuna izan zen, eta etxera joan nintzen berriz biniloarekin. Eta asko maite dut egiten dutena, zuzenezkoan ematen duten energia, eta nola ezan duten lotura haien artean, soinu aldetik eta proposamena, zinez musikari honak. Ez nuen inoiz pentsatuko estaldura ona izango nuenik? Bagasarri, txindokin eta larunen, baita gorbeiaren egalean, ernion edo izen ere. Euskaltelekin estaldurarik zabalena duzu hemen, eta hemendik kanpo, eta gainera 5G ere bai. Euskaltel, zer nahi duzu bihar? Giltza, sarraila, zuloa, atea, zabaldu, sarratu. Giltzak ireki eta isteko balio digu. Etxea, kotxea, kutxa, giltzarrapoa, kaiola, espetxea. Preziatu duguna giltzapean gordetzen dugu. Dirua, bitxiak, paperak, sekretuak, oroitzapenak, nostalgiak. Sarratu, iraganeko minak, gorrotoak eta violentziak atzean usteko.
inorien sufrimendua ahaztu edo gutxietsi gabe, baina bai, iraganari begiratu ahal izateko, orain aldirako eta etorkizunerako irakaskuntza gisa. Akatzetatik ikasiz ez errepikatzeko, norgehiagokak giltzapetu eta iraganean ainguratzen gaituzten lehiak izteko. Zabaldu konponbideari ateak irekitzeko. Bidean aurrera urratsak ematen jarraitzeko ordea, beharrezko zaigu iraganean betikotzen gaituzten ateak itzi eta euskal preso, ieslari eta deportatuen aferari irtenbide ematea. Bai eta gutxieneko akordio baten bila, biktima guztiei tratamendu justu eta berdina ematea ahalbidetuko duten ateak irekitzen jarraitzea. Oraindik ordea, ezin izan dugu iraganaren atea behin betiko itxi. Oraindik euskal presoen eskubideek urratuak izaten jarraitzen baitute eta era berean, ez da lortu biktima guztiei bidezko tratamendua emateko helburua. Aldiz, aspaldian jendartea elkarbizitzarako ateak irekitzeko lanetan dabil. Giltza ugari eskutan hartuta, pertsona eta eragileen arteko harremanak, adostasunak eta desadostasunak modu eraikitzailean egituratuz. Konponbidearen eta elkarbizitzaren ateak parez pare zabaldu nahi eta behar ditugu. Eta horretarako, presoen etxerako atea zabalduko duten giltzak eskuartean hartu behar ditugu. Esandako guztiagatik, adierazi nahi dugu prest gaudela konponbiderako, elkarbizitzarako, biktima guztien minen errespeturako eta presoen etxerako bidean ateak irekiko dituzten giltzak gure eskuetan hartzeko. Legaruntak dion bidetik, hamarkadetan zehar aplikatzen ari zaizkien salbuespenak betiko baztertuz. Arratsalde on deizuela guztioi zuzenan izango dituzue gaur arratsalde honetan zehar Bilbon hitzordu handia delako, beste urte batez, euskal presoen auzia lehen lerrora ekarriko duen mobilizazio handia izango dugulako. Hainbatek dioten moduan azkena izan bedi, baina tira, salbuespen politikak bere horretan segitzen duenez, gaur ere hitzordua sare herritarrak deitutakoa, izan ere presoak gerturatu bai, baina ezoiko legediaren azpian segitzen dute. Edonola ere, gaurko protagonista kalea bere izango da, hiritarren mobilizazioa, zuzenean jarraitzeko asmoa da geurea, urtero legez, eta kalean geure lankideak unitate mobilak prest ditugu honezkero, hasteko eta behin Mikel Klaberrekin bat egingo dugu. Arratsaldeon Mikel, hasteko eta behin, zer nolako giroan zematen da, izan ere, arratsaldeko 4etan ekingo zaio mobilizazioari, baina honezkero kaleak trafiko etenaldiak, jendea atzera eta aurrera, autobusak oraindik ere iristen akaso? Hala da, bai, kaixo ikina arratsaldeo guztioi. Bai, guk hemen Zabalburu plazan gaude, hemen trafikoa oraindik ez dago guztiz etenik, udaltzaingoa bai, trafikoa kontrolatze lanetan dabil, eta jende pila bat ikusten ari gara. Hemen gora eta bera, alde zarretik, San Francisco aldetik, ja, lakasi jaruntz gerturatzen, 4etan, jozen bezala, 4etan hasiko den manifestazio horretan parte hartzeko, eta ona ere, autobus ugari heltzen ari dira. Euskal Herriko puntu ezberdinetatik, llegatutako autobusak jendetza pila batekin. Salbuespen neurrien aurkako aldarrikapenak nagusi, gerturatutako jendearen artean, eta aurtengoa, diozun moduan, bai, aurtengoa azkenekoa izatearen esperoan mundu guztia. Mikel, aipatzen zenuen, honezkero antzematen dela, mobilizazioaren atarikoetan garela. Egun berezitsua da edonola ere gaur, Bilbo handian, badirudi gaur, benetan Euskal Metropoli, Euskal Hiriburu dugula Bilbo, kalean mobilizazio jendetsua espero delako, honezkero aldezarreko goizeko giro irudiak ere ikusi ahal izan ditugu, baina arratsaldean derbia ere bada. Tira, dena nolabait batu egin zaigu, Euskal Herrian aktualitatea beti oso josita datorkigulako, antzematen da, giro berezi hori, baita autonomia inguru, Zabalburu inguru horietan ere?
Ba, jendez gainezka dago Bilbo gaurkoan. Diozu moduan, Euskal Derbia jokatuko da gaur arratsaldean, 6:30 Atleti eta Realaren bitarteko partida hori. Eta bai, Txurigorri zein Atleti zein Realeko jarraitzaile ugari Bilboko kaletatik, bere kamisetarekin, bere bufandekin, lehen da bizi manifestaziora juteko asmoarekin askok, gero partidura samamesera. Ederki, Mikel, berri gehiagoren zein utziko gaituzu, ziur gaur zer kontatua izango delako, autonomia, Zabalburu, Lakasila, udaletxean ekitaldia, goizetik jendetza aurrera eta atzera, nahi duzuen arte, zuen berri emate horrek zabalduko izkiguta gaur arratsalde honetan bertan gertatzen ari den berri zuzena izateko, Mikel, eskerrik asko, gero arte. Zuei. Aiara de Urreta lankideare inguru haietan da, laster bat egingo dugu berarekin, baina aizue gaurre plato honetan zorionez ondo lagunduta gaude, eta gaurko gonbidatu analisin mai honetara, etorri zaizkigun gonbidatuak aurkezten hasita. Zuriño Rodríguez, ez dut aipatu gaur bestelako itzordurik ere badela Bilbon, ezta? Sare sozialak badakizue askorako ematen dutela derbia, manifestazio deialdia, Espainian akaso oso ezaguna den kantautore, koplalari, euskaraz ezakitu ondo nola aurkeztu. Saltanto jadugu, bakazien, eta espero gertara gerturatuko dugu manifestaziora gerturatzea, ez dakit, ni bentzak jungo nintzat horrelako kontzertu batea, eta manira baita, ez dituz horrela, biriziki karestia bide batez, atleti eta horrelako horrela bezatzen. Bero eta amarrarren urte horrena dela eta, Maider Galardi, arratsaldon, zeuri ere, politikaren parte bada hori, ezta? Gaur giltza ezberdinak daude, eta giltza hori gizarteak osorik zabaldu behar du, ezakit, Pantojaren jarraitzaileak ere hor barruan sartu beharko ditugu, Lakasila, itzordu zubetetako eguna gaur. Gaurrala tokatu da, Bilbon behintzat bada zer egin, eta atzo justo Zuriñerekin manifestuaren bideoa ikusten, zerren manifestuaren bideoa ikusten, bai aipatu genuen zerbait da, eta ia da urtero horrelako itzorduetan saiatzen direla, ahalik eta personalidade bariatuenak eta egon daitezen aurpegia ematen, sinaduretan, manifestuen sinaduretan, eta atzo bai aipatzen genuen zerbait zen, nahiko askotariko jende bat zegoela eta iruditeria berriak bilatzen edo horiek plasmatzen eta adierazten saiatu dira bideoan, ez? Hortik Isabel Pantojaren kontzertura jungo ote dan jendea ezakit, baina bai behintzat sensibilidadea alik eta gehien eta alik eta gaurkotuen dagoen gizartearen isla bat izan dela bideoa. Eta ez hori bakarrik, ez dakit jarraitu duzuen, baina derbiak izan du nabardura berezi bat, Polizia Espainiarraren mendeurrena dela eta ere, ohorezko sakeak baten eta bestean ateratzen ari direla, samamesen ez da horrela izango, tira, gaur Bilbo benetan hiriburu bilakatu zegula, ezako zalantzarik Zurine. Bai, eta, Bilbo hiriburua bilakatu da, beti, azken urtetan horrelako manifestazioa, natze komentatzen genuen, bai, ezagitez, bada zita ezinbestekoa gure kalendarion, baina ezakitzue, baina ni gaurko eguna beti daukat gazigozo sensazioa, batetik, beti txute bat dalako ikustea kalean, euskal jendartea ateatzen dela, konponbidearen alde, bakearen alde, oroar, konponbide oso era zabalean ulertuta, baina urteak igaro dira, gatazka armatua eten zenetik, eta oraindino konponbidearen eskaerak edo eduki horiek badaukate gaukortasuna esatu zaten genuen interesgarria izan daiteke adibidez demagunez, horrelako manifestazioa urtero eta urtero egitea, baina pixkat aldatzea eta izatea ja memoria egiteko ariketa bat, edo errekonozimendua egiteko ariketa bat, hori esango zigun, jadanik konponbidea ez dela, behar konponbidea dagoela, baina oraindik tamalez badaude. Oztopo batzuk, eta badaude ondori batzuk konpondu behar direnak, eta berez manifestazioaren edukia zentzua dauka, eta niri hori da pixkat sentsazio tristura hori eragiten didana, aldi berean ere oso egun polita da elkartzeko eta elkarrekin egoteko.
Azken hitzordu hori azkena izan behar duela, desagertzeko zera, akaso planteamenduak bestera bateko izan behar duela, ezta? Batzeko arrazoiak beti egon behar duela, ezta? Komunitatea egiteko eta gauzak balioan jarri, gogoratu, aitortzeko. Zentzu horretan, gaurko aldarri nagusienen artean da, besteak beste ausardia eskatzea. Alegia, Euskal Jendarteak gaurko mobilizazioan zuzenan ala zeharka parte hartuta ere, batzuk derbiaren aitzakeri izango dute, baina tira, bada hitzordu bat sare sozialen bidez, edabideen bidez, nolabaiteko zabalpen handia duena eta parte hartzeko aukera ematen duena. Ausardia eskatzen denean, zein eskatzen zaio ausardia? Nor du giltza? Bitu, nik bai uste eta azkeneko urteetan egindan apustu handienetariko bat izan dela gaia gizarteratzea eta gizarteratzea esaten detenean da benetan kalera jaistea eta sektore diferentetako jendearen gana ailegatzea eta instituzioetan lan egin nahi deneatan ere tokiko instituzioetatik abiatzea eta horren erakusgai dira hainbat udaletan esate baterako martxan jarri dian mozioak dispertsioarekin bukatzeko adibidez, ez? Iaz azken presoen uholdea Euskal Herrira etorri aurretik eta mozio horiek martxan jarri dira. Gehiengo sindikala badago diskurso honen baitan egituratua eta esango nuke askotan esarek aipatzen duen bezala Euskal gizartea jada bere gehiengoan badagola presoen gaiari nolabaiteko aterabide bat eta ordenatu bat emateko moduko eskaerak egiten. Kontua da, gero egiazki giltza, nik ez dakitela zenbateraino giltza badagokan herritar bakoitzak bere eskura, ez? Uste lema hori oso potentea dela, baina azkeneko klak hori badakigu instituzioetatik etortzen dela. Eta instituzioetatik diodanean, imaginatzen dut, azkeneko urteetan lan potente bat egin dela adibidez Espainiako gobernuarekin, urrunketarekin eta salkabanaketarekin bukatzeko. Eusko Jaurlaritzak printzipioz eduki beharko lukeela nolabaiteko programa bat edo norabidetze bat, espetxe sistema zer nolakoa izan nahi duen argitzeko, eta bar. Eta ez bakarrik presoen aferaz ari geranean, ari gera gatazkaren konponbidez ere hitz egiten, ez? Eta esate baterako Eusko Jaurlaritzak daukan bizikidetza planean 2023-tik 2027 bitarteko 4 urteko azkeneko hontan apenas aipatzen den ezer Euskal auziari buruz. Orduan uste dut oso importantea dela mezu hori herritarrok nolabaiteko pedagogia bat egin behar degula elkarrekin, bizilagunarekin, ezakin horekin, tokian toki gai hau benetan gainditu dadin, baina gero botere faktikoak dira eta hori ezin gera engainatu hori ala ez dela pentsatuz. Egia da, ez, eta hortxe, Euskal Herrian, Euskal Herriko bake prozesua izan dena izugarrizko potentzialidade bat du, eta hori da, herritarrak lideratu dutela edo dugula, eta hori izugarrizko potentzialidadea du, demokratikoagoa egiten duelako prozesua, baina ezin dugu ahastu horrela izan dela gizartea kolektiboa delako, baina eragileak eta instituzioak prest egon ez direlako prozesu tekniko bat abiatzeko, ez? Normalan, hoberena da biak aldi berean uztartzea, alegia gizartea implikatzea prozesuan, baina gero egin behar da gauza oso simpleak eta teknikoak adibidez, mai baten bueltan ezeri aktore guztik eta erabaki nola bukatu behar da, adibidez, presoen egoeraz, edo zer gertatu behar da agente armatuarekin, edo zer gertatu behar da espetzearekin, eta hori egin ez denez, borondate politikoa ez dela egon Espainiako gobernutik, Eusko Jaurlaritzatik eta hainbat eragiletik, orain ditugu dakagun egoera, ez? Ondorio batzuk hor daudela, fleko modun ulertzen ditugunak, baina flekoiek ondorio material eta pertsonalak dituzte, ez? Alegia, bukatu adibidez dispertzioa, baina jendea orain dino jun behar izan du, Zabaiara, Matutenera, Basauria eta Iruñara bere zenideak bizitzatzera behin gatazka armatua bukatu den hontan, ez? Azkeneko azpimarra bat egin ez, oso egozentrikoki ari gea pentsatzen, baina egia da Ipar Euskal Herriko eragileek Frantziar gobernuarekin egin duten lana ere sekulakoa izan dela. Tira, ala eta guziz ere, ausardia kontzeptu hori entzuten dugun anakaso enplazamendu zuzen bat ere izan daiteke, bai Gasteiz eta bai Iruñeko exekutiboei. Kasu honetan, teknikoki,
eta praktikan badutelako eskuduntza zuzen bat, ezta? Botere faktikoak Madrilen egon badaude, espetxealdien zigorren zati handi bat gainera salbuespen auzitegi horietatik bertatik aterea da, beraz logika politiko hori izan dezake hain zuzen ere horrela auzipetu eta espetxeratutako hiritarrak ez aske utzi nahi izate horretan. Tira, ausardiaz berriz ere galdetuko dizuet, gai interesgarria da benetan, jendea jakin nahi duelako, ze berrikuntza espero daiteken, udarari begira aldaketarik izango ote dugun, baina bitarte horretan, aiera de urreta, prest dugu honezkero, oker espaldin bagara, eta bere bidez, Lakasila inguru horretara joko dugu, adierazpenak, sindikatu eta alderdiak egiten ari direnak, Julen Arzuaga, Euskal Herria Bilduko legebiltzarkidea ikusten dugu prest, ez dakit entzun dezakegun. Julen Arzuagaren hitzak entzuteko zain gara, ikusten duzue, hedabide askoren arreta pizten dela, gaurko egun honetan, eta besteak beste aipatuko dizuegu gainera, Euskal Ganberetako ordezkariekin batera, badirela, Galizia eta Kataluniako ordezkariak, izan ere gaurko hitzorduak babesa izan duelako, Eskerra Republikana eta Junts bezalako alderdiekin batera, Galiziatik ere Benegako ordezkariak ere bertan direlako, tira, ohiko hitzordua, ohiko ordezkaritzak, baina bere hortan mantentzen direnak eta estatuan bizi den egoeraren isla ere badirenak. Ezakit Julen Arzuagaren hitzak entzun ditzakegun. Audiori gabe segitzen dugu, ikusten duzue, honezkero makinaria martxan dela, arratsaldeko 4etako hitzordu horren atariko adierazpenak izaten direlako horiek, sindikatu eta alderdi politikoek egiten dituztenak, Aiara de Urreta lankidea bertan da gainera. Maider, ausardiaren kontzeptuari berriz heldu nahiko nioke, bada, eztabaida edo analisi baten beharra badagoela jendeak gakoak eskatzen dituelako, ezta? Giltza kontzeptua gora eta bera darabilgu, baina benetan zeintzuk beharko lukete. Urrats konkretuak badaude eta akaso ageriago geratu behar dute edo eta enplazamenduak ere zehatzago izan behar dut, ezta? Zer gauza hauek pausuz pausu askatu barreko korapilo komplexua, juridikoa, teknikoa nahi duguna, baina pausu zehatz horiek existitzen dira. Presoen nik uste gatazkaren konponbideari dagokionez eta hor zurinek seguro baditula beste gako batzuk nola izan beharko lukeen benetako bake prozesu batek, askotariko gaiak lantzen ditu, baina presoei dagokionez, oraintxe bertan sarek mai gainean jartzen dituen auziak edo berehala askatu beharreko korapiloak 3 dira nagusiki. Lehenengoa gradu aldaketetan ikusten ari den oztopatzea. Ez bakarrik 3. graduak Auzitegi Nazionalera iristen direnean gero atzera botatzen direla, baizik eta nik uste ere mai gainean jarri beharko genukeela eta gero nahi baldin badugu luzeago hitz egingo dugu nola lortzen den gradu aldaketa hori. Ze bide egin behar duen preso batek gradu aldaketa bat lortzeko berezia nahikoa lan badu, baina gradu aldaketena, egia da, gero eta 2. gradu gehiago ematen ari diala, baina oso kontuan hartzekoa da, orain dela 2 urte isolamenduan zeuden euskal preso batzuei buruz hitz egiten ari gerana, orain gradu aldaketa horiek lortzen ari direla eta Auzitegi Nazionala ari dela 3. graduak atzera botatzen. Hori batetik naiz eta Eusko Jaurlaritzak kasu honetan espetxe transferentzia bere gain eduki. 2. litzateke zigor metaketa eta hor ulertzeko gaur egun Europan zu epaitua baldin bazera eta kondenatua baldin bazera delitu konkretu batengatik demagune Alemanian, gero Frantzian ezin zaituzte epaitu auzi beragatik eta ezin dizute zigor bera jarri auzi beragatik. Aldiz, euskal presoen auzian oraindik gertatzen den fenomeno bada, ez? Frantzian betetako kondenak ez dira gehitzen Espainian duten kondena kopuruari. Beraz, gertatzen da, baditugula preso batzuk
Euskal Herrian gaur-gaurkoz edo kalean beharko luketenak nolabait Europako jurisprudentzia hori kontuan hartuko balitz, edo zuzenbide marku hori kontuan hartuko balitz, eta bestalde badaudela beste batzuk agian ez liratekela kalean egongo, baina bai zigorraren 3 laurdenak beteta edukiko lituzketenak. Eta zigorraren 3 laurdena beteta baldin badituzte, berez badukate eskubidea gradu aldaketa hauetan progresiboki gero eta errestasun gehiago eduki ahal izateko, beti ere gogoratze baldin bagea Espainiaren zigor sistemaren nahia edo ez, azpimarratzen duten hori beti gizarteratzea baldin bada, oso ondo ez du funtzionatzen. Gero hitz egingo dugu espetxe sistemaz orokorrean. Eta gero badago 3. auzi bat, dala orain gutxi arte Espainiako zuzenbideak ez zuen uzten edo ez zuen albidetzen zigor nagusienak zu kondenatua baldin bazea 800 urtera, gehienez jota ere 30 urteko espetxe zigorra bete halko zenuke, ala diolako justiziak edo kode penalak, eta orain 40 urtera luzatu da. Beraz, badaude preso asko batez ere azkeneko urteetan kondenatuak izan direnak, izan Frantziatik etorri direlako eta berriro epaitu dituztelako Espainian, izan gatazka armatuaren azkeneko urteetan epaituak izan direlako, edota izan, ze badaude alako kasuak berriz ere prozesu judizial bat irekitzaizkien kalean zeuden preso hoiei, orain presoak 40 urtera arteko kondenak bete zaizkie. Beraz, hor baditugu 3 kontu ahalik eta urgentekien konpondu beharrekoak. Segundu bat emaidazue, adierazpenak egiten segitzen dutelako gizarte alderdi sindikatuetako ordezkariek, horien zain segitzen du, baina bien bitartean badakizuen norekin egin dugun topo, hitzordua egina genuen aurrez, hori bai Jone Goirizelaiarekin. Erretiro hartu du, nik uste dut emakumeek erretiro erabatekoa ez duela hartuko sekula, bere ibilbideak alaxe dio, baina tira, justizia sistema propio batek zenbat kontu erreztuko lituzken entzun diogu azken asteetan Goirizelaiari. Kaixo Jone Goirizelaia, erretiratu berri ez da, 46 urteko bilbidea eduki duzu hau abokatu gisa, baina beti gustartu duzu abokatu lana eta baita ere konpromiso politikoa, eta beste urte batez, tamalez hemen zaude, zarek antratutako manifestazioan. Bai, nik beti pentsatu izan dodana erretiroa llegatu baino lehenago presoen gauza guztia konponduta egongo zirela, baina ikusten dodana da momentuz gauza asko dauzkaguz oraindik egiteko. Eta naiz eta oso gauza arraro izan, daukagun egoera kontutan harturik, mantenitzea lege berezi batzuk eta tribunal berezi hoiek ere, eta tribunal hoiek eta lege hoien arabera egiten diren erresoluzioak, hori da momentu honetan daukagun egoera, eta nik uste gaurko manifestazioan, behin eta berriro eta berriz, bukatzea eskatuko dugula, ez daukala inongo zentsurik, eta gainera lege normalak aplikatu eskero, momentu honetan erretinituta oraindik dauden kartzelatan kalean egon behar zirelako. Izan ere, presoak hemen daude, baina salbuespenezko politikak jarraitzen du, eta, erabakiek badibidez ez dituzte hartzen hemengo zaintza auzitegiek, ezta? Hori da gauza arraroa, eta nik uste dut hori dela lehen amaitu behar den gauza bat. Indarrean dagoen legeak, amengo eskumenak, amengo tribunaleri kendu zotxizien, bere momentuen, ze lege hori indarra sartu baino lehenago, amengo tribunalak, amengo zaintza epaitegikoek, eskubidea eta eskumena zeukaten resoluzioak ataratzeko, hori aldatu zuten, eta hori aldatuta erabaki guztiak Madrilen hartzen dira. Eta Madrilen hartzen dira, Madrilek dauzkan ikuspuntuekin kontutan harturik. Orduan, esaten baldin badugu, eta lega internazionalak esaten baldin badu,
tribunala naturala dala erabakiak hartu behar dan tokia, hori da momentu honetan exigitu eta eskatu behar dana. Eta nik beti esaten dut, jendea doala legeak baino aurrerago eta gauza baino aurrerago, eta hemen gaur batuko garenok oso argi dauka hori aldatu behar dela, hori exigitzera etorri gara, eta espero dugu gure, hemen gaur esango duguna kontutan hartzea eta gauza horiek aldatzea. Hainbat kontu aldatzea eskatu ez da, eta kontua da, aste hon egin dizuten hainbat elkarrizketa ez da, eta horietan azaldu duzu, justizia sistema propio baten beharra, hori azaldu aldi guzu? Bai, hemen dago gauza bat nahiko berezia, ez? Eskumena ez daukagu, estatu espainolak deko, potere judiziala da, estatu espainolean dauden hiru poteren arterean bat, eta epaileak eta fiskalak eta lotura zuzena dekien gauza guzti horiekin Madrilenpean daude, eta beste aldetik hemen dagoena da kudeatzeko moduen dauden gauzak eta dauden tresnak. Hau da, Eusko Jaurlaritzak ordaintzen deuz iraikinak, ordaintzen deuz aldaketak, ordaintzen ditu zerbitzu batzuk, baina benetan erabakiak hartzen direnean, Madrilen hartzen dira. Eta, estatu nahi dugu izan, ez? Independienteak izateko gure eskumea guztiak eskuetan euki behar dugu. Eta estatutoak esaten du posiblea dela, Espainiako konstituzioak ere esaten du posiblea dela, dagoen arazoa bakarri da politikoa, kontutan harturi gainera zelako erabilpena egiten dan epailen erresoluzioet ataratzen direnean, eta nolako gauzak eramaten dira Estatu Espainoleko tribunala desberdinen aurrean, orduan beharrezkoa da hemen izatea potere judizial propio bat, eta ez bakarrik hori, porque esaten badugu potere judizial bat, baina ez bade euskalduna, ez badeko emakumen perspektiba kontutan hartzen, eta ez badira egokitzen tokiak eta gauzak, ez da nahikorik izango, baina Ikusten duzu, Atletikeko ikurra lepoa ondo babesteko, Jone Goirizelaia, abokatua, Euskal Presoen abokatua, politikaria, ahotsak, Euskal emakume referentzia dun, politikarien lehen aletxo horretan oso aktibo aritu zen Goirizelaia gainera, eta aipatzen genizuen erretiro hartu, espero dugu, erabateko erretiroa ez hartzea. Gaur arratsaldeko derbiak ziur gaurko itzordua baldintzatuko duela, goizean goizetik ez da girorik falta izan, eta hainbat autobus izan dira, Bilboan dira gerturatu direna goizeko lehen orduetatik. Goazen, Bilboko Aldezarrera, 7 kaleetara, ea zer nolako giroa izan den gaur goizean bertan. zenbaki bihurtu nauden barrote hauen artetik jangadera bat, aste bat inguru eta gutu nau inoiz ezain zuralduko dakidan arren bertan oroitu nahi zaitut Larrosik gabe udaberi eskasa maitasunik gabe familia
Tira, ikusi duzu, gaur hainbat eta herri auzoetatik zenbat eta zenbat jende Bilboko kaleetara, esan dizuegu, ohiko hitzordu bilakatu delako, eta akaso beste zentzu bat eman barko zaio, baina hitzordu hau gabe askok eta askok ez dute ziur urte osoan elkarren berri gehiago izateko aukerarik izango, beraz, tira, izue, euskal komunitate hori, euskal identitate hori elikatzen segitzeko hitzordu hau, akaso bestera batera presente edo bermatzeko ariketa egin beharko da, eta horretan ziur Maider eta Zurinek ekarpena egingo dutela, alaxe etorri zaizkigu horretan analisi maira. Maider, ari ginen, sare sozialei begira, adierazpenak, aipatu dizuegu, Lakasillako adierazpenen ordua izan dela, sindikatu eta alderdien ordezkarien adierazpenen tarte izan dela, besteak beste, hainbat adierazpen, baina interesgarria iruditu zaiguna, mendeku politikoarena, oso presente dago. Hainbeste urtez norbait espetxean mantendu behar hori horrek badu helburu bat, eta kasu honetan agerikoa da, helburua erabat politikoa dela. Bueno, batez ere nik uste horren erroan dagoena dela interesgarria, da arrazoi politikoa bat daude, da gatazka politiko bat egon delako. Eta orduan, hori, marko hori kontuan hartzea izango litzateke gatazka politiko armatu baten ondorioak ondo bideratu izateko prozesu estandarizatu bat eman beharko litzatekeela eta da gertatu ez dena, ez da? Eta Zurinek lehen aipatzezun gizarte zibila ze garrantzitsua izan den Euskal Auziaren prozesu honetan, baina aldi berean ze gabezi dagoen eta ze hutsune dagoen instituzioak implikatu ez direnez edo estandarizatu gabeko bake prozesu bat izan ez denez, oraindik ere ondorioak 10 urte beranduago ere bizitzen segitzea. Eta zentzu horretan esatezun EH Bilduko Julen Arzuagak, mendeku politikarekin amaitzearena, eta baita ere Garbine Aranburu Labekoak eta Mitxel Lakuntza elako zuzendariak biek aipatzen zuten salbuespen espetxe politika, ez da? Eta badirudi badala gauza bat askotan aipatu eta askotan aldarrikatu edo esan da salatu dena salbuespen politikarena, baina orain ez ote duen inoiz baino zentzu gehiago azpimarratzea salbuespen politika bat badela 13 urteren ondoren, nik uste hori garrantzitsua badala, horrek ere modu batera eta bestera zehazten dulako edo seinalatzen dulako zein dan ere egoera honen arduraduna, ez? Esan edete, bake prozesu bat bururaino ez eramatearen arduraduna. Eta gero, ANC-ko Dolors Feliuk ere, Kataluniatik lehen aipatu duzue jendea etorriko zala, eta bitu ANC-koak ere etorri dira, eta aipatzen zuen etorri direla Euskal Herriari elkartasuna adieraztera, eta niri azpimarragarria iruditzen zaite ANC bezalako da herritarren asanblada bat Kataluniako burujabetza prozesua bere garaian gidaritu duna, baina erabat zibila dan mugimendu bat, ez? Eta haiek eskatzea Euskal Herria osoarekiko elkartasuna horrek nolabait demostratzen du dela gatazka bat bai eragindula Euskal Herrian kapa desberdinetan, ezta? Eta kasu honetan preso ez ari gera, baina kaso hitz egin beharko litzateke gatazkaren konponbideaz bere osotasunean. Eta aipatzen zuen gainera giza eskubideen alde eta errepresioaren kontra egin beharreko edo aldarri hori egiteko unea zala gaur, eta nik uste justo giza eskubideen aldarrikapenak erabateko zerikusia duela bestek aipatutako salbuespen politika eta mendeku politikarekin amaitzearekin. Beraz, adierazgarria denak nolabait emezu guztiak sintonia berean jutea. Konponbiderako giltza, horrexegatik esaten da, Euskal jendartearen bihotzean dagoen auzia delako presoena, egia da norbanako konkretu batzurira egiten diela bere senide eta lagunei, baina gizarte osoari dagokion auzi bat da, besteak beste, Maiderrek aipatu digu, ezta? Ez da kasualitatea auzi hau egoera honetan aurkitzea eta eskuina oraindik ere zigor gehiagoren bila aritzea, erabakitze eskubideaz ari den edozelako erakunde, mugimendu, berriz ere kriminalizatzeko helburu batekin. Alegia, presoen auziak konponbiderako oztopoak, baina akaso sektore batzuk preso gehiagoren bila. Nahiko kezkagarria puntu hori. Punitibista horren ondorioa da, ez, hemen kapa ezberdin daude, ez, nik uste dut etxaila izango den hori, ez, eta ez bakarrik presona baizik, eta askatasunaren eta demokraziaren etzaila dana, ultraeskuina, horrekin jai dugu
horri heldu behar diogu. Baina gero badaude, inakzio horietan mugitzen diren beste aktore horiek, eta nire ustez teknikoki giltza duten horiek benetan horiek dira, eta batzutan badauka sentsazioa begiratzen diogula, ultraespainari begiratu behar diogula, nola, Eta haiei, edo haietan jartzen degula begirada, baina nahi gustatuko litzaiake jakitea, adibidez, Jonan Fernandez papera izan du, Urkullu bera aiete konferentzian non zegoen, non ote dago gaur gure lehendakaria bere azken ordu, edo azken hilabete hauetan non dago? Atleti eta Reala ikustera joango da, manifestaziora joango da, eta ez dut esaten hau xirikatze modun baizik eta benetan kezka bat hemen ausardia hitza erabiltzen denuen, eta nian nintzen pentsatzenea benetan ausardia hitza dena proposena erabiltzeko, eta badakat zalantza zen batzutan badaukatzen zer, ausardiaz baino erantzukizunaz hitz egin behar degula, enpresa horren afera ez dira bakarrik oztopa, baizkera giza eskubideen urraketa bat mahai gainean dauela, eta giza eskubideen urraketa bat dagoenean, giza eskubide horiek urraketa utzteari egin behar diogu, orduan bada sentsazioa honetan benetan eskatu behar dugun ausardia, baina ausardia niri batzutan oso patriarkala iruditzen zaidan kontu bat ere bada, nik uste erantzukizuna batetik eskatu behar degula, eta bestetik generosidadea, eta generosidadea nik uste Euskal Herriko gizartean oroar ikusten dela, Zarek egin duen bideoan ikusi ditugu etako biktimak, giltza eskatzen, eta nik uste dut hori izugarrizko generosidade ariketa bat badala, baina instituzioak ere generosidade ariketa hori egin behar dut. Batzutan badako sentsazioa mendekuan daudela gehiago, eta hau adibidez oso argi ikusi dugu municipaleko eta foraleko kanpainan, nolatan batean etaren afera berriz sartu da gure agenda politikoan, eta ez da sartu hitz egiteko teknikoki, interesgarria izan leike, gatazka armatua berri sartzea gure kanpaina elektoral batean, elkar bizitzaren inguruan hitz egiteko, memoriaren inguruan hitz egiteko, baina ez da hortaz sartu, sartu da justo Bilduk, zerrendatan eramaten zulako, edo eramaten etzulako, edo tabarreko, alegia zarata egiteko, eta nik zentzu horretan uste dut begiratu behar digula alderdi batzuei, zehazki, ausentziai, zen askotan hitz egiten dugu, eta oso importantea hitz egitea nor dagoen gaur Bilbon, baina nik uste urte asko pasatu direla, beste fase berri batean gaudela, eta nik uste ere begiratu behar diogula gaur hor ez dagoen agente zein pertson errelabente guzti. Ausentzia horiek aipatuko dizkizuegu, edo ondorioztatu daitezke, besteak beste gaur Euskal Herria Bilduko eta Euskal Herria baiko ordezkariak badaudelako, Podemoseko ordezkariak baita ere, eta sindikatuen zati handi bat baita ere, baina ausentzia batzuk egon badaude agerikoak direnak. Sindikatuei buruzari garen honetan, Garbina Aranburu, Lab Sindikatuko idazkari nagusia, aurrera. Kanpo dagoen mendeku politikoa eta albo batera utzi beharko litzatekeena. Gure ustez, bada garaia espetxe politika hau gainditzeko, bada garaia etxeratze bide hori azkartzeko eta traba guzti horiek altxatzeko. Eta urruntzearekin eta dispertsiarekin amaitzeko mobilizazio soziala oso garrantzitsua izan zen bezala, kasu honetan ere, iruditzen zaigu mobilizazio soziala izango dela espetxeetako ateak irikitzeko giltza. Horregatik oso argi genuen, labetik, gaurko egunean, Bilbon egon behartzela, oso garrantzitsua dela gaur kalera ateratzea, eta ziur gaude, milaka eta milaka pertsonek bat egingo dutela gaurko mobilizazioarekin. Honezkero hasi den manifestazio hori, irudi horietan ikusten duzue, hasi berri den manifestazio horretara oraindik ere batzen ari dela jendea, Zabalburuko irudiak dira horiek, eta autonomian barrena etorriko da jende uholdea Lakasilean abiatu berritan. Orain gako interesgarri batzuk entzun berri dizkiogu, Zurine Rodriguezi. Aipatu ditu besteak beste Jonan Fernandez, Urkullu, aintzan ezen arro, akaso gehitu genezake baita ere zerrenda horretara badirudi, oroimen historikoak edota lehengo kontu batzuk ez dutela bat ere zerikusirik, gaur egun bizi dugun Euskal Herriarekin, estatuarekin bizi dugun gatazka horrekin, eta akaso bat baino gehiago egiten duen iruzkin jokosoa izan daiteke, ezta? Bigarren hezkuntzan, historia klaseetan,
justuki, 36a, frankismoa, transizioa, apenas ez dugula tarterik gauza hori buruz behar bezala ikasteko, eta akaso gako historiko horiek ere errez lagunduko ligukete gaurrengo egoera ulertzeko. Baina, nahazte borrastea, gatazka puntu hori, eskuinak bilatzen duen provokazio hori, Patxi López erabat asaldatuta ikusi dugu azken orduotan kongresuan. Aurrerapen txiki bat eta galdetuko dizuet segidan, Maider, zurine ze puntutan ikusten duzuen kontua. No te iba a contestar, pero voy a contestar, porque estoy bastante harto de este asunto. ¿Pero harto por qué? Sí, una pregunta. Si me dejas explicar, porque tú ya has preguntado. Yo le he tratado con educación, señor Yo también, pero es que me estás interrumpiendo cuando estoy empezando a explicar. Gracias. Y ahí sí te acaba la educación, cuando me interrumpes. Tira, testu inguruan jarriko zaituztegu. Badirelako kongresuan, prentsa aretoan, modu nahiko ohikoan, besteak beste, euskal aktore politikoek Madrilgo politikagintzan aukerarik izan ez dezaten, eta behin eta berriz, bai presoen auzia dota gatazkaren konponbideari dagozkion gako ezberdinekin ateratzen diren galdera edota provokazio puntuak ere bai. Galdera luzatu aurretik, goazen ikustera, Patxi Lópezek haserre bizian, zer erantzuten dien eskuineko sektore hori? Vamos a ver. Estoy harto de que se pase el fantasma de ETA por aquí cuando alguien no sabe qué decir ya para atacar a los socialistas. Porque ETA desapareció afortunadamente de nuestras vidas hace más de 12 años. Y quien blanquea a Bildu o a lo que te dé la gana es la democracia. Porque la democracia no es tan cerrada como algunos pretendéis. La democracia no es una ciudad amurallada que impide la entrada de nadie. La democracia tiene las puertas y las ventanas abiertas para que todo aquel que quiera hacer política con las herramientas de la política lo pueda hacer. Yo estoy harto de haber escuchado durante toda mi vida en Euskadi pedir a quien antes daba cobertura a la violencia que dejara, que se alejara de la violencia y que hiciera política con las herramientas de la política. Ahora hace política con las herramientas de la política y por lo tanto forma parte del entramado político y social de nuestro país. Nola ikusten duzue? Ikusten da, Patxi López bereziki asaldatuta ikusi dugu, akaso ez du asmatu, ez dakite erantzun horretan sartzeko beharrik ere baote zuen, baina interesgarria da, haserre bizitik honezkero, ari direla zenbait ordezkari politiko, eta hau akaso berria izan daiteke guretzat. Egia da, alderdi sozialistako ordezkariak gaur ez daudela Bilbon, baina akaso Madrilen, Madrilgo sukaldeetan, bestelako gerturatze batzuk egon daitezke, eta horrek ondorio zuzen batzuk izan beharko lituzke, gaur mai gainean dugun auzi honetan. Bai, egia da, horrelako haserrea ikustea positiboa dela, biziki positiboa, eta Patxi López egi haundi bat ezaten du, bada demokratikoa den alderdi bat eta bertan egoteko eskubide osoa da. Nik uste mina egiten diena hauei ez da EH Bildu hortze egotea, baizik eta EH Bildu orain eskuratzen den ari den hegemonia elektorala, uste dut benetan hori da mina egiten diena, ez? Zentzu horretan nik uste positiboa dela konfrontazio hori eta ere peso hori intzutea, baina zuk esan dezun bezala gaur hemen ez dago pesek eta gero hemen Maiderrek oso ondo azaldu du zentzuk diran gaur egun ditugun oztopoak espetxe politiketan eta gatazkaren konponbidea eta gaur egun PSOE gobernatzen du Espainian, eta PSOEen dago giltza juridiko, tekniko, zein politikoa, ez? Beaz, egia da, ultraeskuinarri konfrontazio zuzen hori egitea oso ondo dagoela, eta nik uste dut eskertzeko modukoa ere badela, baina konfrontazio hori haratago konponbidea behar da, ez? Eta ni hortan, benetan, bai uste PSOEek hainbat pausu eman duela, eta gaur egun dispertzioa ez da existitzen naiz eta hori badirudi eta batzutan saltzen ari dugula, ez garaipen modun eta gora ezagun salbuespen egoerako politika bat zela, baina orain dinok giltza tekniko eta politikoak PSOEk dauke eta hortxe gabiltza, ez? Maider, PSOEk bakarrik, ala Eusko Alderdi Jeltzaleak eta PSOEk, baina Nafarroan esan nahi dut. Hemen eskuduntza festa ederra dago, eta erabaki ezberdinak bat egiten dute, espetxe bakoitzak bere batzordeak ditu,
baina estamentu guztiek badute hemen zerikusia eta bereziki bi alderdietako siglak behin eta berriz ateratzen zizkigu. Hala da, urte askotan ere elkarrekin eskutik joan direlako, elkar babesten hori horrela da. Patxi Lopezi dagokionez, Zurinek esatezun positiboa dela hola jartzea, nire gustatuko litzaiake Patxi Lopez horrelako grinarekin ikusi izana, etak behin betiko suetena iragarri zuenean, eta ez tren batean edo zer esaten ez da, alako entrenamendu eduki izan balua beste kontu bat izango litzateke alako albiste potentearekin. Eta gero, PSOE-ko beste gutxune nagusiei dagokionez, badirudi orain PSOE ari dela olako aldarrikapenak egiten, nolabait EH Bilduri ere Zurinek esatezune Patxi Lopezek arrazoia du EH Bildu talde demokratiko bat da, ez? Eta demokraziaren jolasean jokatzeko eskubide guztia du eta irabazi du, eta gainera nolabait PSOErekin ere negoziazio zuzenetan egon da, ez? Eta nik uste homologazio horren adierazpen izan dela adibidez, Mertxe Aizpuruak eta Pedro Sánchezek egin izandako argazkia orain hilabete batzuk, baina egia da ez dela gaurko kontu bat, gogoratu erga egiguren PSeko buru izan zanean, paper oso importantea dukizula herri honen bake prozesu bat abiatzeko edo abiatzen saiatzeko, eta da personaje edo persona bat ez detena ikusten orain gatazkaz hitz egiten denean, desagertu da mapatik, ez? Orduan, orain dela 10 urte bake prozesuarekin engaiatuta zeuden sozialista horiek edo balizko EAJ-ko baten bate egon izan balitzen, nun daude horiek ere, ez? Nik usteet horiek daudela nolabait neurtzen bi planotan dagoen jolas hori, ez? Benetako nahimen bat ez dagoena teknikoki gatazkaren konponbideak aurrera eramango dituen prozesu bat burutu ahal izateko, eta bestetik jolas instituzional politiko hortan nork irabazi, nork galduko duen hegemonia. Hau da, EH Bildu homologatuz doan bezala, EAJ galtzen ari da bere lehen zuen lehentasunezko posizio hori. PSrekin negoziazioak egiteko zuen gaitasuna ere bai, ikusi besterik ez dago ere, Eusko Jaurlaritzak ze jokabide edukizun, esate baterako Luson abiatu eta Arnagan bukatu zen, etaren desegite prozesu horret desarmatze eta desegite prozesu horretan guztiarekin, ez? Jaurlaritzak pentsatuko zuen, momentu baten eukiko zula paper garrantzitsu bat, eta kontua da, ez dela inoiz iritsi, aurre hartu ziolako gizarteak ere bai, ez? Orduan ikuste, hor plano komunikatibo edo plano politiko-instituzional horretan ere gai honek ematen duela zer pentsa. Horretan gainera adibide dugu, Urkulluk eguneko 24 lege onartzen dituela, baina kasu honetan badirudi interes handirik ez duela. Guzti honetan zoritxarrez badakizue berriz ere interes elektoralek paper berezizikoa jokatzen dutela. Aipatzen zuen Maiderrek, Patxi Lopez aiete garai horietan edota hain une historiko garrantzitsuak ziren horietan, Estatu Batuetako tren batean sartuta ikusi genuela, gauza benetan bitxia eta Urkulluk ere antzerakoak egin ditula, eta aldiz, ondoren Madrila joaterakoan bestelako joko eta negoziaketa eta bizitza politiko batean murgiltzen direla, ez? Akaso, gauza sakonak dira horiek eta esan genezake alderdi sozialistak berak Araba, Bizkaia eta Gipuzkoan ze etorkizun politiko izan dezaken, baina tira, horretarako ere gonbidatuko zaituzugu ziur aukera izango dugula. Ikusten duzue irudietan, honezkero, gaurko manifestazioak bere bideari ekin diola, eta lehen oial zabal hori ikusten duzue, azken urteetan nolabaiteko garapena izan zuela, lehen Euskal Herriko mapa hori ikusten genuen bi geziak josita, urruntze politika horrek berea egin zuen, eta gaur-gaurkoz, giltza eskuan hartuta, urrats gehiago eskatzeko garaia dela irudikatzen duen oial hori, sare herritarraren irudi nagusia dena. Ikusten duzue, errepide bazterrean jende uholdea prest dela, manifestazio horrekin bat egiteko, eta azkar-azkar aipatuko dizuegu gaur besteak beste ze ordezkaritza den gaur Bilboko kaleetan. Besteak beste, aipatuko dizuegu bake artisauak bertan direla, Txetxe Berri eta Beatriz Mol dira bertan besteak beste, kulturgintzatik Ramon Agirre aktorea, aski ezaguna, Jose Luis Elkoro, Bergarako alkate izandakoa eta Euskal Herriko historian ere alako paper garrantzitsua jokatu duena, Anaiz Junosaz bera, bake bideanen izenean, ez dizen Artolasen idea,
Eta beste hainbat ordezkari, tira, kirolariak, Itziarrituño aktorea ere bertan da, Joseba Azkarraga eta Bego Atxa laster entzungo ditugu gainera, kalean barrena geldialdia egiten den une horretan, eta gonbidatuen artean, lehen aipatzen zuen Maiderrek Kataluniako ordezkaritza egon bazegoela, Aragoitik, Madriletik eta Galizatik ere bertaratu dira ordezkariak, besteak beste, ANS-ekoak aipatu ditugu, Omnium Kulturaleko ordezkariak ere bertan dira, Kataluniako abokaziako koordinadorako ordezkariak baita ere, Euskal Herriaren lagunak eta aipatutako lehengo alderdietako ordezkariak, ezta? Eskerra, Junts, KUP eta Benegako ordezkariak direla. Euskal Herritik, ELA, LAB, SK, Esteilas, IRU, N, CGT, CNT sindikatuak, gure esku dago, Ernai, Bilgune Feminista, eta besteak beste baita Fronte Polisarioko eta Bakebidea eragiletako ordezkariak. Eta lehen aipatzen genuenan arira, Euskal Herria Bilduko, Elkarrekin Podemoseko eta Ipar Euskal Herritik Euskal Herria Baiko ordezkariak. Tira, zerrenda honetan utxunak badira, ez daudez Komisiones eta UGT sindikatuak, besteak beste, USO sindikatu ere ez dago, baina alderdien artean ordezkaritza edo utxune bat egon badago, eta deigarria da besteak beste Eusko Alderdi Jeltzaleko ordezkaririk izatea, Alderdi Sozialistakorik ere ez, baina aipatzen genuen, ezta? Eta gobernu bera, ere, ez egotea, gobernua, ere ez dago, eta egon. Eta gobernu ordezkariak, ezta? Aipatzen zuen horregatik Jonanen aipamena ere egiten zenuen, Jonan Fernandezena besteak beste, lankideek aipatzen dute, zuzenean, jotzeko aukera badugula, ez dakit Mikel Klaber lankidea bertan dugun, bai Mikel, arratsaldeon ez dakit entzuten diguzun. Ikusi ditugu irudiak honezkero manifestazioak bere bideari heldu diola, Zabalburu inguruan zaudete, atzean ikusten dugu, zure Bizkarrean autonomia kalea, eta jendetza handia ikusten da. Urtero legez, baina sarek berak aurreratzen zuen aurreko urteetako jende kopuru hori gainditzea dela aurtengo erronka. Mikel, aurrera. Arratsaldeon bai berriz ere, ikusiko dugu jende kopuru hori gainditzen den ala ez, momentuz jendetza diozun moduan, eben Zabalburu plaza lepoz dago, beterik dago, manifestazio buru hori ailegatzeko itxaroten, eta nire atzean ikusi alduzuen moduan ere, autonomia kalea beterik dago, jende ugari dago manifestazioa itxaroten, lakasilla daino gerturatu ez den jendea, hemendik bidean hartuko dute manifestazioa, ikusiko dugu aurreko urteetako jende kopuru hori gainditzen den ala ez, baina momentuz giro aparta hemen, kalejirak ikusi ditugu ere autonomia kaletik beruntz, eta hori, giro aparta, jendea itxaroten, manifestazio burua itxaroten, urte honetan ere, presoen aldeko aldarrikapenei indarra emateko. Lekuko kale jirarik ez dela falta, badakizue, arratsalde honetan zehar manifestazio buruaren zain egote horretan beharrezkoa dela, hori ere eramangarri egitea, eta Euskal Herrian zerbaitetarako joera badugu, bada, giro honean, aldarte honean, jendetza batu, baina aldarte honean batuta egote hori, ze akoso ez diogu batzutan behar berrezekolako garrantzia ematen, baina badugu ahalmen hori, eta hori ez da toki askotan ikusten da, ohituta gaudela elkarre bat egiten, hori bada, ez? Gure herria txikia da, ez? Eta presoen gatazka honetan oso erraza da, modu zuzenean zein zeharkan afekzio bat eukitzea, ez? Edo familiar bat eukitzea espetzean, edo alboan eukitzea norbait espetzeak gertu dakala. Eta ni horrelako espazioak ere, uste dute, horrelako ritualak, eta politikoak direnean, erreparaziorako ezinbesteko ritualak dira, ez? Gero dukiko dugu tartea, sorionez Euskal Herrian izugarrizko tradizioa dago eta izugarrizko elkartasuna dago gartxelarekin, baina gartzela egun, oindikan estigmatizatuta eta tabua den errealidade bat. Bada, eta nik uste dut kalerateatxea inongo lotza barik gartzelaren inguruan hitz egitera, izugarrizko reparadorea da, ez? Eta, beste batzuk izan ditugu gartzelan politikoak ez diren presoak eta oso ondo dakigu hori dakarren estigma, ez? Orduan, niretzako ere oso importantia da, zen ni badakit ez, bertan dauden familia askorentzako ze importantea da
egun horretan begiradak, besarkadak, kafe baten bueltan zer moduz horiek, eta hori ere, gatazka armatua egiten dugunean, edo konponbidea egiten dugunean, batzuk beti begirada jartzen dugu kontu teknikotan, baina konponbideara emozionala eta psikosoziala da, eta adibidez, beti ekartzen dut Irlanda, ona zen Irlandan, oain ja urte asko pasa dira, eta naiz eta urte asko pasa diran, oain dikantzuk ikusten badituzu adibidez, Ipar Irlandako depresio datuak izugarrizkoak dira, suizidio datuak izugarrizkoak dira, eta hori, modu batean edo bestean zerikusia dakan gatazkak utzi duen trauma eta min kolektiboa. Beraz, horrelako espazioak ere ukitzea, eta horregatik lehenago hasieran esaten nuen, naiz eta konponbidea lortu, ojala, horrelakoak egiten segitzea, beste helburu batekin, beste igual helburu emozionalago batekin, baina guazen berriz elkatzera eta gure erritualak abian ipintzera. Erritual horretan gainera, horten nobedadea badugu, nobedade dela esan bagenezake, besteak beste, 11ko emisioa egon badagoelako, bai Zaballan, bai Iruñean, bai Basaurien eta baita Martutenen ere, aurreneko aldia da, zuzenean, geure gorabera teknikoekin, baina asmo honenarekin, gaurko zuzeneko hau jarraitzen ari diren euskal preso ugari, eta tira, gaurkoak ere badu bere osagai berezi hori, ez da? Osagai erreparadore izan daiteken hori, emozionala, izan daiteken hori, eta gaurko egunak daukan berezitasun hori, ez da? Eta aipatzen zen jenderan arteko harremanak, urte osoko estualdi horiek, eta interesgarria baita ere, sakabanaketa edo urruntze hori atzean utzita ere, zenbatentzako egun berezia, bisitari gabeko asteburua, kilometro guzti horiek egiten ez ziren asteburu bakarra urtean, 40 minutuz egoteko, eta tira, irudi hauen bidez ikus dezakezue beste urte batez, ez dakigu sareren iragarpen hori beteko den, baina jendetza ikusten da, ikusten duzue, urtero gainera, bolondrez aritzen diren herritar guztien lan hori gabe ezinezkoa litzatekeela, halako jende holdea batzeak badituelako bere burua uste eta egin behar ugari, eta ikusten duzu, prentsako lankideak irudietan nola geri diren, eta manifestazio buruan di joan, oial hori, herritarrek helduta, azken batean hori bera irudikatzen ez da, sare herritarra delako, eta enplazamendu zuzena eginez, bai agente politiko, juridiko eta instituzionalei benetan auzi honi aterabidea jartzeko eta Euskal Herriak bizi duen errealitate honi dagozkion konponbideak eta neurri propioak jartzeko, azkenean justizia konpontzaile horren beharra premiazkoa delako eta ez dugu euskaldunok asmatu, ezta? Aipatzen zuen Zurinek, Irlandan horren esperientzia badutela, munduan beste hainbat tokitan baita ere, eta noski, garaiotan Madrilen amnistia lege berri bati buruz hizketan suelto ikusten ditugun garaiotan, nola ez eskatu alako premiazko neurriak, azken batean araudia legedia betetzea besterik ez dela gainera, Maider? Ez dela amnistia lege bat eskatzen, baizik eta arauak eta legeak egunera ekartzea. Lehenengo urrats bezala sikiera, ez da? Bai, eta gainera Sarek aurten manifestuan giltzen aipatzen du, baina uste badagoela beste zerbait asko azpimarratzen dula eta dela biktimekiko errespetua, ez? Hori azpimarratzen da eta hori egia da aurre ikusi dela, aurreko urteetan nola gerturatu direnetaren hainbat biktima, iaz egin genuen Sarek antolatuta egun hontan bertan goizez askotariko biktimen mai inguru bat, gidatzeko aukera eukinun, eta bertan bazeuden dispertsioaren ondorioz istripu bat edukizune andre bat, kartzelan alaba eta tortura jasan zituen andre baten ama, zeuden etaren 2 biktima, galen biktima bat, esan askotariko mai bat gaurko bezalako egun batez, horrek daukan implikazioarekin, eta aurten jada manifestuan sartzen dute. Beraz, batetik Sarek nolabait eta Sarerekin batera kalera ateratzen den guzti horrek asumitzen duen erantzukizun bat, eta exigitzen den beste erantzukizuna, ados nago Zurinerekin ausardia gauza da eta beste gauza da erantzukizunak exigitzea. Eta kasu honetan exigitzen den erantzukizuna da espetxe legedia ohikoa
ezartzea. Eta gainera horrek badu zentzu bat ez eskaeratik harago, baizik eta estrategia politikoaren ikuspegitik, jada badirelako urte batzuk EPPkak kolektiboan erabakitzen duela, modu individualen garatu behar dela espetxe bidea, ezta? Eta horrek adierazten du nolabait preso bakoitzak egin dezakela bere bide propioa, gradu aldaketak eskatzeko, baimenak eskatzeko, eta bar, eta bar. Eta uste dut, zuek hutsunei buruz hitz egiten zenuten lehen, gaur zeuden hutsunei buruz, eta egia da, iaztik aldaketa bat egon dela izan ere, nolabaiteko konsensu bat iritsi izan azkeneko 5, 4, 3 urteetan, dispertsio politikak eta sakabanak eta politikak jada zentzurik ez zuela, ez zen mendeku politika baten ondorioz, ezta? Eta hor bai, ikusi ahal izan genitun, bat artean EAJ-ko ordezkariak manifestazioan, mozioetan SOE-ko ordezkariak alde bozkatzen, komisiones eta UGT gertuago, eta orain egia da, dispertsioarena nolabait amaitutzat eman denez, naiz eta ez deten aztu nahi lan emezanen eta arren dauden preso ez. Hori amaitutzat eman denez edo diskurso hori gailendu denez, badirudi afera konpondu dela eta badirudi jada euskal presoak badaudela ohiko sistema penitentziarioan txertatuta, eta hori ez da ala, balen aipatu deten 3 arrazoi horiengatik, ez? Oraindik ere euskal preso izateak edo arrazoi politikoengatik kartzelaratutako euskal preso izateak badituelako ondorio konkretu batzuk kartzelaren bizipenean. Eta, senidek ere bizi izan dituzte, ez? Ezakite, orain agian ez dira hain urrun joan behar, agian ez dira ezakite Mulinzeaino joan behar 800 kilometro, baina eduki beharren ezakitzen bat orduko bisita bat, orain baukate 40 minutuko kristal bisita bat, ez da? Gainera, esan behar da, ez? O importantia da, prozesu guzti honetan, azken 10 urte honetan, EAen prisioen espeten transferentziak lortu dira, eta ez dakitzen bat alditan entzun dugu, ez, sistema, Euskal Herriko espetxe sistema propioa garatzen ari, aukerak institutoa sortutzen, eta gaur egun dakagun EAen espetxe eredua, Espainiako eredua da, ez? Eta hori ere, bada hemen, honen inguruan hausnartu behar degun kontua zer, egia da, eta helburua da, ez? Euskal preso politikoak kalean egotea, baina espetxea ez da, desagertuko eta presoak existitzen segituko dute, eta guainikan graduen kontuarekin segituko dugu, eta bat gauzekin segituko dugu, ez? Bide horretan, benetan interesgarria den eztabaida, auzia bada, espetxe sistema berarena, zigor sistemak, punitibismoak, nola zepundutara gara matzan, tira, hori bada, Euskal jendartearen etorkizuneko erronka bat, erabakitze eskubidearekin bat joan daiteken bezalaxe, gizarte kohesionatu bat izateko, osasuntxoa izateko, halako auziak ere aztertu eta bestelako ereduak abian jarri beharko direlako, tira, gaurko mobilizazioari helduaz berri zuzeneko irudia badugun honetan, Hernaniko dultzeneroak ikusi berri ditugu, lehengusua ikusi dudalako esan dizazueket, baina gaur ikusten duzu Euskal Herriko txoko ezberdinetatik gerturatu direla baita musikariak ere, Aldezarreko kaleetan ikusi ditugu baita elektrotxarangak, tira, gaur bada herritarren aldarri eta herritarren protagonismo egun bat, hiritarrena ere, nahi baduzu esan, gaur metropoliaren erdian gauden honetan, Mikel Klaber lankideak zenbait zuren ahotsak jaso dituela badakigu, ikusteko eta entzuteko aukerarik badugun. Laster izango dugu hori, bien bitartean ez dakit adierazpenak berreskuratzen joan gaitezken pixkanaka, LAB sindikatuko idazkari nagusiarenak entzun ditugu lehen, Euskal Herria Bilduko legebiltzarkidea Julen Arzuaga ere bertan izan da, ez dakit eskura dituzen geure lankideek. Arratsaldeon, gaur Bilbo betetzen da konpromisos eta elkartasunez. Argi dago gizarte honen gehiengo batek bat egiten duela preso politikoen gaia konpontzearekin, baina ikusten ari gara kontrako norabidean oraindik mantentzen direla salbuespenezko neurriak eta legediak, urruneko auzitegiek jarraitzen dutela interpretazio murriztaile bat egiten presoen eskubideen kontra, eta estatu sakoneko
aparatu batzuk oraindik kausa berriak zabaldu nahi dituzte, berriro ere mina eta sufrimendua zabaltzeko herri honetan. Guzti honekin amaitu behar dugu, horretarako etorri gara Bilboko kaleetara, eta baita ere presoen eskubideen alde jarraitzeko urratsak ematen. Gaur bat egiten dugu sare herritarraren deialdiarekin, izan gaitezen konponbidearen giltza, eta giltza horrekin zabaldu ditzagun ateak, preso guztiak, etxeak egon arte. Konponbiderako giltza zabalditzagun ateak egia da, neko poetiko ere geratzen direla halako adierazpenak, baina eskakizun zuzena eta ausardia sare herritarrak mai honen bueltan gaur eskuzabaltasuna, enplazamendua, ardura hartze bat aipatu dizuegu. Kalean, ahotsak ere jaso ditu Mikel Klaber lankideak, oraingo honetan bai, aurrera. Urtero, txikitatik. Txikitatik guraso ginta urtero eta aurten beste urte bat ez, unea. Ez da, gidatzen lehenengo aldia bai, baino txikitatik etorri geha, eta etortzen segiko dugu arrazoia daren bitarten. Badia urte batzu bai, etortzen garela bai. Nik uste, bain ja presoen dispertsioa eta bukatu dela, baina hain dikan barruan daudela kontuan hartuta, hain dikan apoioi erakustea garantzitsua egiten zaigulako, hona etortzea. Arrazoia, preso eta ieslari guztik etxen nahi ditugula, salbuespeneko neurrik bukatzea, eta ja pausa eman deu, gehienak Euskal Herrin daude batez, eta hori, danak etxean aske dauden arte, tortzen jarraituko dugu. Bengo ze hau bukatu da, salbuespeneko egoera hau, etxen ari dian presoekin, bukatu inbida da, etxen ari dian hirugarren graduekin, baldintzapeko askatasunak ez dago eskubiderik, eta bengo ze hau konpondu diako da, behin konbibentzia eta elkarbizitza eta indartzea nahi badugu. Bai, animo, animo. Zue barrutik jarraitu eta gu jarraituko kanpotik borrokatzen. Maite zaituztegula, gazteok zuekin gaude, eta kanpoan itxengo zaituztegu. Bueno, animo eta aurten bai, izango dara zena. Hau moitxu inbia da, eta animo asko hor barruan zaiten guztioi, eta berrikusten kalean aurten. Ikusten duzu, zuzeneko irudi horietan ikusten da, honezkero Kasilla atzean utzi duela gaurko mobilizazio handi honek, adierazpen gehiago, ea ba, oraingo honetan bakegileen edota bakebideanen izenean hitza hartu dutelako Kasillan manifestazio abiatu aurretik. Txike. Bai, ikusten duzu, zuzeneko irudiak, Leio txoan ere jarrai dezakezuela autonomia kalean gertatzen ari dena, eta gaurko mobilizazio honetan espero dugu laster batean adierazpenak entzun ahal izatea badakizue, baduela Ekuadore bat, manifestazio honek bere liturgia honetan bere ohitura propioak badituela, eta hori indautxu inguru horretara, Zabalburu inguru horretara gerturatzerakoan adierazpenak entzun ahal izango ditugula, bertan izango dira Bego Atxa, besteak beste, sare herritarraren izenean, eta Joseba Azkarraga, noski baietz, veteranoa, biak veterano, azken urteetan, sare herritarraren mobilizazio jendetxo honetan hitza hartuko dutenak, eta gerora udaletxean ekitaldia, bien bitartean, ez dakit zuzeneko irudi horiek ikusteko aukera daukagun, analisi mai honetan jarraituko dugu lanean. Aipatu dizuegu, nolabaiteko enplazamendu edotan mesua laguaizitara zabaltzeko eguna dela gaurkoa,
Aipatu dizuegu baita ere, asko zaretela, gaur pantailaz bestalde, gaurko mobilizazio hau jarraitzen ari zaretenak, sare sozialetatik, gaur Bilboko hitzordua ez delako soilik presentziala, ezta? Maider, Zurine, era ezberdinetara parte hartzeko aukera ematen duen ekimena delako, besteak beste urte osoan edatzen delako, egutegiak ez dolako etenik, egu berriak pasaberri ditugu, tira, bada, bizirik mantentzen den zu hau gizarte honen osasunak behar bezalakoa izateko, auzi hau ere behar duelako konponbidean, ezta? Bai, eta aldi berean eskerrak ere, beste garai batzuetan gauden, eta eskerrak militantzia ereduak ere bestelakoak izan aldirela aldarrikatzen dugun eta erakutsi dugun feminismoak, ez? Anekdota moduan, gaurko zuzeneko hau iragartzeko edo Twitterren jarri dut, ez? Gaurkoan egon nahi, toki denetan ezin gara egon eta gaurkoan egon nahi, baina gaixo dagoelako, gaindituta dagoelako manifestazio honetara joateak gehiegi suposatzen diolako, ze posible da, hainbeste urteko sufrimendua eta gero ez errepikatu nahi izatea, kartzelan egon izana eta ez elkartu nahi izatea, alako gai potolo batean eragin aldizun guztiarekin, nerabe izatea eta nazkatuta egotea zure preso dagoen senidea bisitatu nahi eta zure futbol partidak galtzeari buruz. Ez asko izan daitezke arrazoiak hemen ez egoteko, norbait zaintzen egotea, kartzelan egotea, asko dira gaur egon ezin alizatearen arrazoiak, eta nik uste amaikak ireki duen lehio hau balio dula nolabait trasbase bat egiteko Bilbon dagoen jendearen eta Bilbon egon ezin duen jendearen artean, eta noski alakoetan beti esaten den moduan moduak askotarikoak dira eta modu askotara eragin dezakegu. Eta ia esan manifestazio hauek erabat ados nago ritualaren kontzeptuarekin. Gainera musikaren gaia, jendea elkartzaren gaia, aldarrikapena, antropologikoki asko dira ala izendatzeko arrazoiak, eta egia da, ritual hontan askotariko moduak asmatu direla ere, ez? Urtarrileko mobilizazioa bada egutegian markatutako egun bat, data bat, baina ezakit ikusi ditut lehen eskularru seinalatzaileak. Ikusi ezagutu genituen tantak, ezagutu genituen argizko eskumuturreko oiek, ezagutu dugu zabalburu erabat kolapsatzeko bitu hor justo argien irudiak ikusten ari naiz gure pantailaren atzean. Ezagutu ditugu urtankeak ere, agian batzuk ez ditugu ezagutu, ez? Hori ere garaiak aldatu direnaren seinale, baina ezagutu ditugu manifestazio bat deitu baino hilabete batzu lehenago ilegalizatutako eragile herritar bat. Askotariko modalidadeak izan ditu urtarrileko manifestazioa, gainera hainbeste urteetan eragile diferenteek deitutako mobilizazio bat izan da, eta eraberritzen saiatzen dena urtero, eta ritual horrek zentzua eduki dezaken segitzen, ezta? Ni orain dela gutxi egon nintzen beste antropologo lagun batekin hitz egiten, eta esaten zidan, galdetzen zidan, zure ustez ze zentzu du euskal presorik edo arrazoi politikoengatik preso dagoen euskal herritarrik ez duen herrietan azken ostiralak egiten segitzea, ez da? Eta esate genuen arrazoia argia zala jendeak oraindik behar duelako bere minetaz hitz egin, jendeak behar duelako epaitua izango ezen gune baten topaleku bat eduki, jendeak behar duelako afera eta zauri hauek nolabait itxitasun bat eman. Eta horrek eragiten du oraindik honek zentzua edukitzea ere esan edet plano politikoz harago. Ari nintzen Maiderrek esaten zuena entzuten eta aldi berean burua etortzen zitzaidan ikusi ditugun irudi karruseloiek eta gazteak esaten ez, txikitatik etorri nez, berez jende askorentzako bere bizitza osoaren zita garrantzitsu bat bada ez, baina aldi berean ere esaten zuten txako beti ere gazi gozoa sortzen zaidan beste kontu bat, eta hemen egongo gaude
beti animo, ez zaituzte bakarrik utziko eta hori netzako politikoki oso indartsua da, baina aldi berean ere eta historikoki edozein gatazkan gertatzen da, ez dakit nola saldu ez, baina batzutan ez erortzearen eskubide hori, ez, eta batzutan ni badaukat sentsazioa presoetan jartzen dugula begira eta jarri behar da, baina niri askotan gustatzen zait ere senideen errealidadeaz. Eta ez bakarrikan senidez eduki duten generosidadeaz hitz egitea, baizik eta bere egoera emozionalaz hitz egitea. Nire dela gutxi egin reportaje bat dispertzioaren bukaeran begira, eta familiar asko esaten ziaten begira, ni tristenago dispertzioaren bukaerarekin, ez? Tristenago zen egia da gartxeletara juten naitzela eta ez nagoela nekatuta, baina orain nago azerretuta, ez? Eta zergatik esaten dute hau zen, Euskal Herriak mantendu eta sostengatu du izugarrizko elkartasuna, eta hori gorputan ere gorpusten da, ez? Eta jendea nekatuta dago, azerretuta dago, jende asko bere lana galdu du, zenideak bizitara juteko, estigma sentitu du, eta nik uste horri ere heldu behar diogula, ez ere? Zurine, barkaidazu, galdetuko dizu segidan, ze gauza garrantzitsua da, eta gainera ondo gorde eta dokumentatu beharrekoa urte guzti hortan senide eta lagunek pasatako guztia. Aiara deurreta hor bestaldean dugu prest, ea konexioak aukera ematen digun, ikusten dugun, ezkero, Aiara ez dakiten entzuten didazun, Zabalburu inguruan. Bai, oso ondo eta zuzenean honezkero antenan zaude, Aiara, antenan zuzenean. Ez dintzuten, baina beno, manifestazio burua dagoeneko Zabalburura heldu da eta autonomia kalea lehertzear dago, gainera hemen Zabalburu inguruetan jendetza ikusten dugu dagoeneko batu ez dena oraindik, eta euskal presoak etzera oihu artean eta soinu artean jendetza hemen Bilbon aipatu du. Izan ere, euskal presoen alde, hainbat urratze eman dira, baina urren politikarekin bukatu da eta sakabanarekin, baina orain salbuespen politikak jarraitzen du eta horregatik sare herritarrak konponbiderako giltzak lelopean manifestaziora deitu du eta gizarteak bat egin du manifestazio horrekin eta horren adirazle da Bilbo jendez gainezka dagoela. Ez dakit orain entzuten diguzun, Aiara, saiakera bat egingo dugu, entzuten gaituzu, Aiara, arratsaldeon, ez, badirudi ezetz, eta Aiararen bidez behintzat ikus dezakegu honezkero manifestazio buru hori bere bidean aurrera badoela, arratsaldeko 4 eta 20 inguru horretan ekin dio bideari gaurko mobilizazio jendetsu honek, beraz, laster udaletxera bide hartu beharko du, baina lehenago, aipatu dizugu Zabalburun adierazpenak espero ditugula, besteak beste, une honetan, gainera, entzun ahal izango direlako, Bego Atxa eta Joseba Azkarraga aipatu dizuegu, geure veteranoak, sare herritarraren bozera maileak, une honetan ikusten duzuelako, nola honezkero bere bide hartuta badatorren, eta une honetan gainera, edabide askoren arreta puntua ere izango da, gaurko mezu hori, udaletxean zabalduko den mezu nagusi hori indartzeko aurrez egingo den hitzordu edota geldiune hori izango delako. Autonomia kalean barrena beraz, mobilizazio eta manifestazio buru hori Zurine eten egin dizut, baina benetan interesgarria da eta hori balioan jarri gordetzea, aipatzen zenuen gainera, haserre puntu hori, pasatako guzti hori non geratzen ote den baita ere, badirudi gauzak konpondu egiten direla eta kito, ez? Sistematizatzea, gordetzea, kontatzea eta politizatzea, ez? Hori ere da gatazkaren parte bat, ez? Eta ni honekin oso tematia naizen, batzutan badaukat sentsazioa ere gatazkar matu batean bizi den herria, biziki gogorra den herria bilakatzen dela, horrelako adelako gatazka, eta batzutan badaukat sentsazioa Euskal Herria zentzu horretan, batzutan izaera gogortu digutela, ez? Gatazkaren ondorioaz, eta orduan ni beti zaurgarritasunaren apologia hori ere egitea iruditzen zait importantea, feminismoak ere erakutsi digulako, eta horri
ere heltzea zenidei zen presoi, ez? Eta guazen ere hitz egitera bere egoera emozionalaz, bere osasun mentalaren egoeraz, importantea ere dalako, zen hori ere bada Euskal Gatazkaren ondorioak, eta konpondu beharreko ondorioak, eta honetan ere instituzioak zer egina dakate, ez? Nola konpontzen da, ze baliabide behar dira horretarako? Esango nuke, lehen lerroak eta gatazken ikuspegi bitarra, ez, alde bateko eta besteko lehen lerro atzeguardia, zintzoak eta gaiztoak binarismo horiek ezabatzea, ez? Ezabatu baino gehiago gainditza. Nire galdera da, presoa edo militantea erortzen denean eta kartzelara doanean, lehen lerroa erortzen denean, zein bihurtzen da lehen lerroa? Segurazki senideak eta lagun eta senide sare hori guztia. Eta zaintza lan horietaz norra arduratu da? Gehien bat emakumeak, ez da? Beraz, hori nola konpontzen da, lehenik eta behin izendatzen gatazkaren ondorioak era horretan ere bizi izan dituzten horiek. Eta askotan emakumea dira eta askotan ezikusiak daude. Eta hor badago gauza bat interesgarria Zurinek esaten duna, eta da, afektu eta emozionalidade horren atzean eta zaintza lan horien atzean badago intentzionalidade politiko bat nahi edo ez nahi. Hau da, askotan nik tesia justo gai honi buruz iten ari naizela eta askotan nik elkarrizketatzen ditudan emakumeek esaten didate, baina nik maitasunagatik egin dut. Ni maitasunagatik eraman dizkio bisitak, bilatu diot medikua, abokatua, junaiz ezakize epaiketara, gestionatu dizkiot espetxe batzordearekin entregatu beharreko paperak eta bar, eta bar. Eta hori egin den maitasunagatik. Edo, ni maitasunagatik isilik egon naiz ezakizema denbora, edo ni maitasunagatik ez eta harreman bat puskatu, ezta? Eta, ni iritsi naiz ondorio batera, eta da, naizela ni inor kuestionatzeko hori maitasunagatik edo ezan maitasunagatik izan. Baina uste dut maitasun hori politizatu behar dela. Eta uste dut, adibidez, urtarrilaren lehen larun bateko manifestazioa, hor dagoene afektibidade horri guztiari eta analizi politiko bat egin behar dela, horrelako uneetan gertatzen direnekin, ez? Eta senideen bizipenekin ere bai, ikusarazi, askotan emakumeak direlako, politizatu eragin eta egin duten guztia, zen norbaitek erabaki dezake, senide batek erabaki dezake bere senideari bisitan ez jutea. Baina erabaki dute baietz. Eta erabaki dute baietz, eta erabaki dute hori sostengatzen segitzea emozionalki, baliabideekin berdin zait. Eta erabaki dute adibidez halako topaguneetara jutea. Eta erabaki dute politikoki antolatzea, zezerreza politikoki antolatzea ez bada eragile baten parte izatea, berdin zait. Biktimen elkarteko kide izan, ala etxerateko kide izan, ez? Hor saretuta zaude eta politizatuta zaude. Nik uste politika izendapenari ikuspegi androzentrikoa duenez, beldurra handia diogula, baina beste ikuspegi batetik aztertuko bagenu parte hartze politikoa askoz ere zabalagoa izango litzatekeela, eta nik uste askoz ere errazago identifikatuko genituzkela ondorio horiek ere, izan ere, senide izan da, izen bat aldiz ikusi dut mirentxin batean lasaigarriak, gaua pasatzeko lasaigarriak banatzen direla karameloak izango balira bezala, ez da? Zenbat persona egongo dira antxetatea jota kartzelara joan behar diranean. Zenbat diru, zenbat kalte ekonomiko dagoen, edo ingurua komunitateak zenbat diru jarri behar izan duen. Nola izkutatu behar izan duten hainbatek eta hainbatek beraien aita arrazoi politikoen gatikan kartzelan zegoela. Zenbatek uko egin diote beraien hortasun propioari. Zenbat geratu dira lekualdatze behartuak ere eginda, zure aita deportatuta baldin badago Cabo Verden, eta zuarea jumerro almazea bizitzea, ez da zure ere leku aldatze behartu bat, ez? Nik uste horre izendatu behar direla hainbat ondorio eta indarkeriaren hainbat adierazpide. Tira, edo nola ere egia da, kasu hauek badirela, nola baiteko lagin, halako azterketa eta ondorio politiko jakinak ateratzeko, parte hartze politikoari dagokionan, edo eta erreparazio politikoari dagokionan, ze batzutan ez da parte hartze kontua soilik izaten, biktimen elkarte batzuk esate baterako hori baliatu egin izan dutelako, besteak beste, gaurko presoen auziare zentzu horretan ere oso baldintzatuta egon daitekeelako. Edo nola ere,
Galdetzen izuna zen alako erreparazio ariketak edota nolabaiteko zaintza politiko hau ere nola egin behar den. Oraindik ere, 36an gertatutako basakeria horiek, oraindik ere nolabaiteko dokumentazio lanean ditugunean egin handi batean, presondegietako egoera, zaintzak, zenbat alaba, zenbat ama, geure amonak, birramonak izan zirenak, migratu behar izan senarraren espetxe ondora bizitzera, eta zenolako miseriak pasa ezta, edota errepideak, esklabu, eraikitzen aritu ziren trabajadore guzti horiek, tira, zenbat eta zenbat kontu batzen zaizkigunak, mende bat ez da pasa, eta begira zenolako egoran gauden, beraz, lan asko dago egiteko ez da erreparazioa daukenean, eta emakumen Maiderrek esaten zunetzako ezinbestekoa lehenengo pausua eta ikustaraztea, ez badugu ikusten eta ez badugu benetan, ondorio bezala ulertzen, saia izango da ondorio horri, heltzea orduan hori da lehenengo pausua, baina gero dago materialki egin daitezkeen gauza batzuk, eta guk ez dugu ezebez asmatu behar, eta ni honekin oso tematia naizen, badirudi asmatu behar dagula ez, eta hortze daukagu Kolombia, hortze daukagu Irlanda, hortze daukagu Salvador, hortze daukagu Guatemala, hainbat bake prozesu egin dira, biziki ezberdinak direla Euskal Herriarekiko, baina bertatik esperientzia asko atera ditzazkegunak. Adibidez, Maiderrek esaten zuen zenbat jende dauke, ansiedadea, espetzean, bueno, galdetu beharko dugu benetan presoen osasun sistema ona den, osakidetzaren erresponsabilidadea da, hortarako ere, igual exigitu behar ditugu zen. Hemen gauza asko egin ditugu damore, debalde eta konpromisoz eskubideak direnak, alegia, preso bat uki behar du bere osasun mentala eta fisikoa bermatuta, benetan psikologoak dituzte, edo guk ipini izan ditugu gure psikologo konfidantziazkoak edo ez. Hori, igual, hori batetik, ez, baina bestetik... Zurina zerretu dingo zen. Ez. Berari eten behar izaten dira. Aktualidadea dago, aktualidadea da. Bueltan hitza itzuliko dizut, Zurina hitza ematen dizut. Mikel Klaber lankidea zaidugulako besteak beste, patzen genizuen gaurko mobilizazio honetan, udaletxeko ekitaldiaren atarikoa izaten dela Zabalburun, besteak beste neurketak egiteko ere baliatzen delako, zenbat jende batu den, Zabalburun entzun berri dira, Begoatxa eta Joseba Azkarragaren hitzak, Mikel Klaber arratsaldeon bertan izan berri zarete, aurreratu iguzu. Sare herritarraren bi bozeramaileek orain minutu gutxi adierazi dutena, zabaldu duten mezua zein izan den. Mobilizazioaren arrankazta azpimarratu dute batetik, Begoatxa eta Joseba Azkarraga, are herritarraren bozeramaile. Etaren mendetuko zueten aigalatik eta 12 urte pasaretenean, presoen salbuespeneko egoerarekin bukatzeko garaia dela aldarrikatu. Ekonomia nazionala presoen egoerarekin legalitaten ari dela salatu. Opresioen aurka ekiputako oinarriteak gogoratu. Dagoen legislazioaren presoak galera badaudela azpimarratu. Gaurkoan hemen bizitako milaka pertsonek borroka horren indarra erakusten dutela ere azpimarratu. Biktima guztien minak errespetatzeko deiak. Ikus dezakezuenez, milaka eta milaka pertsona bildu gara ideologia desberdinetakoak, askripzio politikoen gainetik, gatazkan eta mina nahi gaituztenen aurka, badira ja 12 urte etaren behin betikotzetik, eta hala ere salbuespen legediak indarrean dirau, eta gaur batez ere hau salatzera etorri gara. Tamalez, badaude estamentu batzuk, entzutegi nazionalak alegia, legea mendeku gisa erabiltzen jarraitzen duela, batez ere 3. graduak etengabe eleginez, eta prebarikazio zantzuekin esan genezake. Hala ere, Euskal presoi jakinarazi nahi diegu lanean jarraituko dugula, eragile politiko, sozial eta kultural desberdin eskatuko diegula beraien agendetan afera hau barneratzea eta beharrezko diren presoen behin betiko etxeratzerako beharrezko diren neurriak hartzea. Ez ditugu era berean ahaztu nahi biktimak, beraiekiko konpromesua ere adierazi nahi dugu, eta baita ere beraien mina nola ez ulertzen dugula. Eta bukatzeko euskal gizarteari eta nola ez gaur hona hurbildu diren guztiei eskerrak eman nahi dizkiegu, izan ere guztion artean lortzea errezago delako eta lortuko dugulako. Eskerrik asko.
Begoatxaren hitzak ziren horiek, Joseba Azkarrabak euskal gizarteak ez du hiltzatuta egon nahi liskarrean edota konfrontazioan, eta Begoatxak milaka eta milaka pertsona bildu direla gaur, gatazka eta mina nahi dituztenen aurka. Aipatzen zenuen horretatik eta hitza itzuliko dizut, hitza eman bezalaxe, Zurine, mina eragin nahi hori, min politikoa eta bestelako mina presoi eta gizarteari. Kapa ezberdinetan, baina gizarteari, ez? Bai, hemen nik uste hiru plano egon daitezkela batetik. Min bat jadanik eginda dago gatazka armatuta politiko bat abian egon delako urtetan, eta min horri heldu behar dio, hortarako jakin behar dugu eta itzegin behar dugu minaz, modu sozialean, min individual hortaz, zein min kolektibo horietaz, eta ardura hartu behar dugu, ez, bakoitzak modu individualan zen kolektiboan eta instituzioei helarazi. Baina egia da, eta nik uste bozeramaileak oso argi esan dutela, ez, mina egin nahi duten horietan, ez, alegia, min berri bat ere sortzen ari da, ez, behin gatazka armatua eten eta geho, ez digu orain arte egondan mineri erreparatzen ari, baizik eta orain arte edo gatazko zan zer egonden mineri erreparatzen diogun bitartean, mina segitzen ari da, ez, ditugun oztopoekin. Eta hau da, benetan, salbuespena dana, ez, beste gatazkara begira nioa bertan Kolonbiatik ailegatu berria naiz, eta bertako bake prozesuko jendearekin, eta farkeko jendearekin dengoen, eta haurek esaten ziaten, ez, min asko dakagu, gatazkau min asko utzi du, baina ez zidaten ertorkizuna zitzeiten ari. Ez, egiten zidaten gatazkan sortutako minaz, eta min hori urteak eta markadak igaroko dugu. Baina orain, hitz egiten ari gara min batez, orain ikon egiten ari dana, graduen kontuen gatiz, zigor metaketan gatik, eta hori da benetan niretzako bengantza dana, ez? Eta horri ere heldu behar dio, eta hori da salatu behar deguna, ez? Eta horregatik gaurko manifestazioaren edukia zentzua daka, eta importantea dena gaurkotasuna daka, ez? Eta gaurkotasun hori da niri kezkatzen zaidana. Zen askotan niba daukat zentzazioa urgentzia badagola, eta urgentzia horri heldu behar diogula, urgentzia da, ez? Lehen, baino gehiagotan, ez? Zen ditugun oztopoiek, hori da urgentea. Baina urgentea batzutan, estrukturala den guzti horri heltzea ez digu guzten, ez? Eta orduan, bueno, borroka horretan gabiltzan bitartean kapazak izan behar gara bi markoiei heltzeko, ez? Guazen borrokatzea, guazen lortzera, oztopoiek kentzera, baina aldi berean ez degun astu, hemen gatazka politiko bat egondala, gatazka armatu bat egondala, izugarrizko ondorio emozional eta vitalak utzi dituena eta horri heldu behar diogu, ez? Horri heltzen ez badiogu benetan estrukturalki eta integralki ondorioak etorriko dira. Ondorio psikosozial horiek etorriko dira, ez? Eta nik uste, zuk aipatzen dituzun, ondorio horiek etorriko direla baten bat ez delari kalkulatzen eta egiten ari den irakurketa dela, nolabait apalduko dela gizartean dagoen mina, batetik eta bestetik, eta momenturen batean ontzat edo normaltzat joko dela presoak kalera iristea, baina nire galdera da noiz arte mantendu dezakezu mendezkuzko politika penitentziario bat ondorio horiek etorriko direla jakinda, ez? Eta izan daiteke 12 urte kalkulatu dugu pasatu direla eta hemen betiko zuetenetik 13 barkatu. Beste 10, 23 urte? Beste 10, 30? Eta azkeneko preso ateratzen ari denean, nork bermatzen dizu ez dela kriston poioa montatuko, ez da? Nik uste, kalkulo horiek ere, seguru nago, bulegoren batean egiten direla, eta ez dakit benetan kalibratzen ari ote diren, bai euskal gizartean hone guztiak eragin duen zauria, hainbat ondorioi buruz hitz egin genezake gizarte bezala, baizik eta jada kolektibo espezifikoetan ere hau nola landuko dan, ez ote dan hobe lan pedagogiko bat egitea, zenbat aldiz aipatu den belaunaldi berriekin gatazkari buruz hitz egitearen beharrezkotasuna, bizikidetzan sakontzeko beharrezkotasuna, presoen
bergizarteratzea nahi baldin bada lan egiteko beharrezkotasuna. Ze 30 urte eta gero kartzelatik ateratzen denak nahikoa lan edukiko du lan bat bilatzeko, kotizatuta edukitzeko, gizarte bera ulertzeko eta barrezta. Eta horren guztirako ere tresnak beharko dira eta galdera da nik uste noiz arte giltza tekniko hori dutenek ere noiz arte itxi dezaketen hain itxita zerraia. Datu zehatzak, aipatu du, ez da 12 urte igaro dira honezkero, ez dakit zenbat denbora gehiago behar duten, zenbait sukaldetan, sukaldea beharrezko baldin bada, ze auzi tekniko juridikoari dagokionean berez legedea aplikatzea besterik ez delako. Baina tira, gaurko mobilizazio honetan 152 euskal presoren senideak, lagunak, gertukoak, martxoaz geroztik bai urruntzea, bertan bera geratu zen, baina salbuespen politikaren zati bat zen hori, krudela benetan, baina zati bat. Asko direlako 40 urte espetxean igarotzeko mehatxupean dauden presoak eta horrek inguruan duen inpaktua, ezta? Gertuan aipatzen genuen, senitartekoak, zaintza lanak ardurapean dituzten emakumezkoak kasu gehienetan, eta oro har gizartearen zati handi bat, ezta? Belaunaldi berriei zenolako lekukotza helduko ote zaie honek gehiagizko luzapena ere baldin badu. Sare herritarrak azken orduotan zabaldutako mezuen artean gazteak eurak izan dira hain zuzen ere protagonista, lankidek ezagite eskura duten, erakutsi nahi genizulekelako. Sarkada simple bat, ezten begionez ikusi inoiz guretzat, nola normaltasun berri horrek guri ez zigun eragin, nola zeinak beti izan duen aukera, eraikitzeak aiolarik ederrena, aldarria egin zion berdin ustezko askatasunari. Muxu trukirri barre bat orkanpoa, lapurtzea bazen, ta hemen ordea musu bakoitza berdin, zeinen garezkiden. Oroitzen nola itxizituzten herriak, inorri inondik inora ez joateko asmotan, inork ez du bizi izan dutena, hainbat mugalari. Oro gertik intzaizkion esperoa, inoiz libratuko gintuen botikari, hemen espero azkain beste izanik, ez da sendagai. Eta zeberte izaten den askatasun hitza zenbaiten ahotan, eta zegarezki den hitz bakoitza gure 40 minutuotan. Zomorro hura iritsi baina lehendik, legez urruntzeko bazuten aitzakirik, nonbait usatu genuen maitasuna armaren pareko. Etzen alarma goeraren beharrik, ordura arte kiditeko naiz eta larri, kaleak gainezka jarken izan berriz, elkar maitatzeko. Eta zebeke izaten den askatasun hitza zenbaiten ahotan, eta zegarezki den hitz bakoitza gure 40 minutuotan. Jakin gutun hau gaur idazten badut, dela badezpada biharrinkarrik ez badu, anzura besoak urutzetan gaitu. Berriz dutaukoan denbora soberan, biluzteko errotikan atzoko gainera, kolpele horra nahiago dut aukera. Oroitzen nola besarkada simple bat, ez den izan inoiz horren simple guretzat.
Eta gaur guk geure aletxoa jartzeko misioa izaten dugu, eta pozik gaudez, geure gora bera tekniko hauekin ahalik eta onena ari gara gaur ematen, eta zenbat zaudeten gaur pantalla bestalde, gure eskerronak hor zaudetelako gaur Bilboko kaleetan egotearekin batera asko eta asko arrazoi ezberdinengatik, etxean edota espetxean edota erietxean, beste hainbat tokitan egoteko beharra edota egoera duzuelako, eta ez dugu aipatu gabe utziko Maria Pilar Mendiluze, Maider Galardiren amona, horbestaldean badakigu hor zaudela, agur bat gure partez, zuzenketaren bat ere egin omen diozu, ez gara hor sartuko, hori Maiderre kontatuko du. Poia esan detenean, esan nahi nun kalapita. Kalapita edo, ez da? Tira, gure agurra, Maria Pilar, eta eskerrik asko, noski baietz, bere ekarpena eginaz, honek ere gure lantalde osoarentzako ere poxa ere badakar, beraz, aizue, gure eskerrona, eta beste mezuren bat helaratzen nahi badiguzue, hemen gaituzue, Maider eta Zurinek lagunduta, gaur arratsaldeko honi heltzen segituko diogu, ikusten duzue, mobilizazioak behintzat eguraldia lagun gainera, jende asko eta asko batzea lortu duela, datuak geroago erakutsiko dizkizuegu, baina irudiek momentuz erakusten digute, irudiak horren lekuko, gaurko helburua hein handi batean betetzen ari dela, eta Euskal Presoen auzian giltza hori, zabaldu barreko zarraila hori, giltzarrapo gehiago ez ditugulako nahi, eta urratsak nahi ditugulako, eskaera soziala behintzat gaur kaleetan izaten ari dena eta izango dena. Udaletxera bidean, zertxo beti itxaron beharko dugu, aizue, zer iruditu zaizue? Gazte belaunaldia, ez dute diegu lan gehiagin jartzen, hainbat kontu, akaso, hain gazteia ez garenok konpontzeko ardura ez dute dugu. Askotan entzun dietzarragoei gure belaunaldiak edo akaso gazteagoen belaunaldiak bizi beharreko edo pasatu beharreko motxila bat izatea ez luketela nahi, eta nik inguruan baditut, ezakite, 15 urte, 14 urte dituzten gazteak, nerabeak, eta inoiz kartzelara joan naizela esan diedanean, harrituta erantzun didatenak kartzelara zertara, ez? Eta horrek bi gauza adierazten du batetik. Jada gatazkaren gaiak ez dagoela egunerokoan, ni esango nuke ni 85-koa naiz, eta ni nerabe nintzanerako ere gatazkaren gogortasuna nolabait pasata zegoela, baina are gehiago ez gazteagoetan, eta horrek alde batetik esperantza handia ematen dit. Gazteak aldialako beste gai batzuetan zentratu aldituztelako beste kontu batzuk aldarrikatu, baina kezka bat ere sortze zait. Kezka bat sortze zait, gatazkaren ondorioak oraindik erabat osatu ez direnez, horre ezalakoari transmisio bat egiten gertatutakoarena, hori batetik, eta bestetik ezalakoari egiten gainera transmisio homologatu bat nolabait esatearren, ez? Badakit, eren egun programa martxan jartzen saiatu ziren. Samara Beltek egin du gatazkari buruz gazteek duten ezagutzaren gaineko ikerketa tesi, doktore tesi bat. Eta ondorioztatzen du, batetik badagola desatxikipen bat, baina bestetik ere gaztei askotan ez zaiela utzi gatazkari dagozkion kontuak haiek ezagutzen, aztertzen, haien iritzi propioa garatzen, eta horrek ekartzen du nolabait kate horretan edo gure historiografian eta gure memorian utxune handi bat egotea, ez? Azkenean sortzen den iruditeria oraindik badelako zarrei edo zarragoei zegokien iruditeria, eta aukera eta etorkizun posibleak irudikatzea zaila egiten delako ezagutzarik ez baino daukazu aurrekoarena. Gaztetasun asko eta asko espetxeratuak izan direlako urte guzti hauetan, akaso isla hori edo ispilu hori ere izan daiteke ariketa bat berreskuratzeko, gaztetasun horren perspektiba, baita espetxe barruan ere. Jaka, ni nahiko optimista naiz kontu honekin zen. Leno Maiderrek esaten zuen ez batzutan, gure gatazkaren irakurketa androzentrikoa izan da, eta nik esango nuke eta adultrozentrikoa baita ere, ez, niri den dela gutxi tokatu zitzaidan moderatzea, dinamizazio bat, herrialde ezberdinetako hainbat gaztekin, Kosovo, Kolombia, Ukrania, El Salvador eta Euskal Herriko
pare bat zeuden oso gazteak gaina, eta helburua zen ez hitz egitea gatazkaz, baizik eta konponbideaz, eta euri galdetzea zer beharrak. Nola egin dezakegu, nola heldu aldiegu konponbideari. Eta ni oso positiboki atera nintzen berratik zen izugarrizko gauza jartzen zituzten mai gainean, ez? Eta gu batzutan badukat sentsazioa gabiltzala horretan, ez? Eta begira, eta huertatu da, eta rola egingo diogu, eta batzutan gaztei galdezka, memoriaren inguruko proposamen ikaragarriak, errekonozimendurako proposamen potenteak dituzketan, batetik ez, bakarrikan ez da, gatazkaren irakurketa eurek zer egin, zer batzutan badirudi, egin behar dutela, bizi izan ez duten kontu batez, irakurketa batez, ni batek izan ziren, ze kontatuko ditu nik eta ni jaio nintzenean eta desagertuta zegoenean, ez? Eta orduan, igual ez dizugu horren inguruan galdetu behar, igual galdetu behar dizugu nola egin dezakegun Euskal Herri bat bakean. Eta hortan ere, aportazio interesgarriak mai gainean jarri daitezke, ez? Eta batzutan badukazen zazua, beldurra ere diogula gaztei galdetzea eta gaztek zer esan behar diguten entzutera, ez? Eta orduan dizut, ariketa hori ezinbestekoa dela, ez? Benetan, bake prozesu bat egon ez dalako eta transmisio homologatu hori, ez? Maiderrek esaten zuen beixala, bermatuta ez dagoelako. Orduan, nola bermatu guk transmisio hori? Dialogo baten edo eztabaida baten bueltan, ez? Ez da izaten erraza edo nola ere oreka horiek bilatzea, segia da, duela 80garren, 80garren hamarkadan zuen gazte kopurua, eta gaur egungoa ez dela berbera, eta gazteak akaso protagonismoa berradinako ez duten bezala, adinekoi ere zuten zaien antzerako zerbait gertatzen. Tira, garai bateko gazteek alako indarra hartuta, gaur egun oraindik ere protagonismo hori ez hartuta mantendu nahi izatea ere izan daiteke logika baten ondorio. Tira, zenbat etxeko lan ditugun, ene bada, honek askorako ematen du, hau bai dela edukiak arilkatzea, elkar jostea, gauzak ez daudelako inoiz isolatuta, eta guztiak baduelako zerikusia zorionez, beraz, urratsak batean eta bestean eman, ziur guztiak izango duela onura guzti honetan. Eta udaletxera ikusten duzue konponbiderako giltzak, pankarta, lehen ikusi ditugu bestak beste, Ramon Agirre, Itziar Ituño, Jon Maia, Ipar Euskal Herriko, Hego Euskal Herriko ordezkariak, Jose Luis Elkoro, alketen mitikoa ere pankartaren erdigunen ikusi dugu. Espero da, bolondrez horiek ikusten duzu honezkero ingurua antolatuko dutela, laster izatea Bilboko udaletxeko eskailera horietan, azken mezua, ekitaldia, badakizue, gaurko egunari, manifestazioari dagokionean bintzat amaiera emango dionunea, izan ere, egunak gaur nik uste luze jo dezakela, eta ez diote Pantojaren kontzertuagatik zurine. Euskal derbia, Euskal presoen auziari konponbidea, behingogatik emateko mobilizazio honek uzten du, ezta, bigarren zati baterako aukera, ezta, komunitate egiten segitzeko aukera hori, zorionez. Ze hori ere beharrezkoa da, ezta, arima alikatu behar da, ezta, eta Aldezarreko kaleak ziur horren lekuko izan direla, edo? Maiontan badituzu bi aukera posibleak, badago zuzeneko hau eta gero, da manifestazioa eta gero zita jarri duen jendea, eta badago, badakienez zer datorren bere lagunak kotxean jaso eta segituan itzuliko dan jendeaz Aldezarrera zazpikaletara sartze baldin bazera jakintzazu noiz aterako zean. Tira, gaur erabaki askotarako eguna izango da, aizue, irudiotan ikusten dugunez, gaurko mobilizazioak aldarrikapen hainbatentzako tokia ere baduela, ikusten ditugu senideak, esate baterako, aipatu dugu, 152 preso horien senideak direla, manifestazio buruan, Bilboko udaletxera helduko diren aurrenak, ez dugu aztuko, 40 urte arteko espetxealdia jasateko pairatzeko arriskuan dauden presoak direla asko, gradu aldaketak ukatuak dituztenak, osasun arazoak izan da ere eragozpenak batak besteren atzetik izate horretan. Ez dugu aztuko, aste honetan bertan esate baterako, bapatean hildela, Kandi Sagartzazu preso hoia baita ere, zenbat eta zenbat kasu, zenbat kapitulu, zenbat izen abizen, zenbat familia eta zenbat lagun artezta. Eta zenbat bere buruaz besteko kasuak, espetxeak persona suntxitu egiten du, eta hori du
egongo espetxe sistema honek helburu eta ez dugu bukatuko, ezta? Espetxeak persona suntsitu egiten duela eta ez dugu euskaldunok asmatu, ezta? Ideia hori, Hollywoodek berak hainbat filmatan argi asko erakusten duelako, ezta? Eta bide batez, kartzela negozio bat da. Eta honen inguruan asko hitz egin behar dugu ere Euskal Herrian, badakit importantiena dela bertan dauden presoen egoera, baina gaur egun Zabaia, Marduten eta Basauri dirua ematen dute eta negozioa egiten ari haurekin. Eta hortaz hitz egin behar dugu, ez? Kartzelen privatizazioa. Estatu Batuetan azken ateratako azken produktua Urgainean flotatzen zuen kartzela hori itxi behar izaten duten hori, baina Estatu Batuetan, hainbat herrialdetan erabat privatizatuta dauden sistemak izan da, zenolako arriskua dakarren horrek, ezta? Zenbat egin dezaken oraindik ere okerera, eta ikusita Osakidetzako botikina edo almazena externalizatu duela Urkulluk, gaur egun edozein gauze Alemaniako enpresa batek kudeatuko omen du Osakidetzako botikina. Tira, hau parentesi txiki bat zen, ulertzeko guztiak baduela zerikusia. Bueno, azken txampan ikusten duzue, gaur jendetza elkartu dela Bilbon, eta pankarta hori, zabal-zabalik, udaletxeko eskailera horien lehen zati horretan, eta hitza hartuko dutenak besteak beste, esango dizugu, Anaiz Funosasek hartuko du hitza, eta baita Joseba Azkarranak ere. Hori datozen minututan izango da, Naikari Iturbe, sare herritarraren bozeramaile, langile, prestu, herriz eta auzoz auzo ikusi dugu Naikari esan da bezala azken garaietan, azen olako lan egin duen sare herritarra osatzen duten herritar guztiek eta azken txampa honetan gerturatzeko eskatuz. Mezuari dagokionean aurreikus dezakegun, ezta? Enplazamendu bat aurreikus genezake. Enplazamendua gaina bi ahotsetara, Hego Euskal Herriari dagokionean eta Ipar Euskal Herriari dagokionean, Anaiz Funosas eta Joseba Azkarragaren ahotik, Maider. Hor badago Ipar Euskal Herrian oraindik erabat askatu ez den gako bat, da halako esango dugu kondena luzeak bete ahal izateko habilitatutako espetxe gertukoenak Lanemezan eta Mondemagzan dira, eta orain Lanemezanen daude, eta hortaz aparte emakumeen afera ez, Euskal Preso Frantzian zeuden Euskal Preso emakumeen kontua oso ataskatuta egon da, etzeolako kartzelari gertu, eta orain nahiz eta elkarrekin egon dauden gutxiak ez daude Euskal Herritik gertu. Egia da, joera badela, Ego Euskal Herriratzea preso guztiak, eta beraz aurre ikusten da, Frantzian geratzen diren 10-15 arte hortan haiek ere segituan etorriko direla. Enplazamendua bai bi norabideetara, eta nik uste hemen hegoaldeari dagokionez ere, Ipar Euskal Herrian inguruko instituzioetako ordezkari nagusiak izan departamentuko ordezkari batzuk, izan hiri elkargoko Jan Rene Etxegarai, aldi berean Baionako alkatea dena ez, behintzat 3 lehendakaritatik bat nolabait engaiatu da presoen aferarekin azken urteetan, eta nik uste dut kasu honetan hegoaldera begira egingo den enplazamendu hortan, bai egongo da Espainiako gobernua jomugan, baina uste dut baita ere, eta ikusita espetxe eskumenarekin zer ondorio zen lan egin ditzaketen bai Nafarroako gobernuak eta bai Eusko Jaurlaritzak, horre egongo dela eskaera zuzen bat gertuago ditugun bi instituzio horiei. Eta zergatik ez, exigitu dituzten almenak baliatzeko beste espetxe sistema bat martxan jartzeko. Ez bakarrik Euskal Presoei dagokienez, baizik eta oro har zuek aipatu dezuela da, kartzelak suntsitzen du. Eta kartzela, behituz, nola esango duze, kapital humano antikartzelario dagoen Bilbon, ez? Imaginatu hori guztia artikulatuko balitz hemendik urte batzuetara, oro har kartzela sistemaren aurka. Eta zentzu horretan, aizue, lehendakariak aipatu ditugula, egia da, Urkullu aipatu dugula, Txibiteri buruz aipamen gutxi egin dugu, eta Ipar Euskal Herrian nolabaiteko aurretik badijoa zela, hazen olako lana datorkien, ez da, datozen garaietako lehendakariei, konponbidearen giltza soilik ez, erabakitza eskubidea, zenbat zaintza sistemaren greba ere pasaberri, tira, agenda interesgarria dute, akaso historiako
kapituluetara pasatzeko aukera izan dezakete, ezta? Datozen garaietako lehendakariek. Esan dugu ritualentzako lagungarria dela, baina manifestazioa beti helburu bat daka, eta hemen enplazamendu zehatz bat egongo da, eta enplazamendu hori erantzun bat behar du, orduan horrengo egunetan ea, erantzunik ailegatzen diran, erantzun horiek modu konpromiso batean, gure lehendakari bizik gaur kaldean ikusten duten irudi horri, heldu behar diote, azter diote hori batetik. Eta besterik ez dugu azti behar behintzat Euskal Herriko autonomiatio bat hauteskundeak ditugula, hauteskundeak daukagula bueltan, eta alderdiak ere, eta ja, direla lehenengo hauteskundeak espetze transferientziak ditugunak, eta orduan ikusi behar ditugu alderdiak bere programetan ze espetze eredua jartzen dute, espetze eredu bat, jadanik posible da, orduan, ea Bildu zenolako espetze eredua dakan, ea EAJak ze espetzen zen, boskatu behar dugu, eta nire guztatuko dute ere jakitea zein den espetze eredu hori. Dakit, behintzat nire dakit oso argi zein ez duda nahi, baina zein da nahi duguna, espetzeak apurtu behar ditugu, baina espetzeak daude, eta gaur egun ditugu graduak, eta asaldu behar dugu zen graduak, zenbatuta badiri graduak, zer den ez dakigula, eta graduak da espetxea gobernatzeko asmatu den lanabes bat, eta hori beharrezkoa da Euskal Herriko espetxetan, ez da beharrezkoa zenolako espetxetan, behar ditugu kondena espetxetan egitea, etxe bizitza mugatuan egitea, horren inguruko eztabaida egin behar da. Eta ja honekin bukatzeko, eta ni honekin pertsonala da, eta askotan esaten dut, dispertzioa Euskal preso politikoetan bukatu da, baina azken bola da nire jakin izan dugu Euskal espetxetan dispertzioa aplikatzen ari dela, batez ere preso migrantekin, komunitate berbereko presoak sakabanatzen ari dira, ikusi izan ditugu Zabaiako espetxetan marrokiar asko Galiziara eramaten, Asturiasera eramaten, eta erabiltzen duten argumentua da komunitate berberakoak direla, elkartzen direla eta antolatzen direla, eta hori ere dispertzatzeko modua da. Eta nik uste dut Euskal Herria biziki solidarioa dela eta oso ondo ezagutzen duela zer da dispertzeta, bai uste dut honen inguruko salaketa bat ere egin behar dugula, eta elkartasun hori eta Maiderrek esaten zuen bezala mugimendu antikartzelario hori antolatzea izan behar dela, dakagun beste erronketariko bat. Erronka makalak ez dauzkagu, baita aurtengo urtari begira jarrita ere, besteak beste oraindik ere argitzeken noiz izango ote ditugun Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako hauteskunde horiek oso lanpetuta dagoelako Urkullu lehendakaria, eguneko lege pare bat ateratzen, iruzkin joko hauek alde batera utzita edo nola ere. Egia da, hauteskunde kanpaina horrek ere zer esan emango duela, eta alderdi eta ordezkaritza politiko bakoitzak ere bere proposamenak egin beharko dituela, eta zentzu horretan bozkak ere horren arabera jaso. Bilboko udaletxe ingurua ikusten duzue, jendez inguratua badela, zubia bera, alakoetan badakizue manifestazioaren tamaina alakoa izaten da, non baten batzuk Bilboko udaletxeko ekitaldia edo eta behintzat azken hitzartze hori zuzenan jarraitzeko aukera izango dute, baina beste askok mobilizazioaren parte izatearekin, asebete egingo dutela itzulera etxera edo eta Bilboko 7 kaleetara. Zuen esperientziare horrela izan da, kazetari lanetan ere tokatuko zitzaizun Maider, urte batzutan zehar, gaurko analisi mailaz aparte, honen jarraipena egitea nahiko egun berezi izaten da, ez da? Nik manifestazio honekin dazkat denetariko esperientziak, dakat erdi parrandara etorri izana, dakat sareren mainguru baten egon izana, dakat antolakuntzan lagundu izana, antolakuntzan esan dut petoarekin dirua eskatzen, eta dakat kazetari bezala, ez da? Eta egia da, niri Bilbon ez zaitokatu, baina garai bat egon zan Bilbon eta Baionan egiten zala, eta orduan ara juten nintzen Baionara, eta eskertu behar ditut Baionako lankideak prestatzen ziatelako dosier bat, nor da nor batekin, ze halako egunetan egia da oso zaila da, jende asko dagoela, eta hitzartze garrantzitsuak lortzeko azkar eta bili-bili behartzela, ez? Eta behin argazkia baldin badaukazu, Max Brisson, ezagik zer da, Jan Rene Etxegarai, Baionako alkata, eta orduan zuk daukazu argazkia, daukazu bere kargoa zein den, eta orduan bazoaz bere gana,
eta listo. Tira, badirudi Maider, azken amaierako ekitaldi honek bereari heldu diola. Sí, por cierto, que Bilboko zuzeneko emisio honetan ikusi berri duzu, entzun berri duzu, halakoetan musikariek euren ekarpena egiten dutela. Anaiz Punosas eta Joseba Azkarraga prest ikusten ditugu. Bertan bildutakoak euskal presoen etxeratzea eskatuz. Arratsaldeon. Gaur, berriz ere, aldarrikapen demokratikoz bete ditugu Bilboko karrikak. Hemen, manifestazio handi honetan, euskal presoei ezarritako salbuespenezko espetxe arauei bukaera emateko ilusioa eta esperantza sentitzen dira. Bihotzetik, mila esker. Mila esker, Euskal Herriko
zein Euskal Herriko mugez kanpoko alderdi politikoei, sindikatuei eta elkarteei, eta batez ere Euskal Herritarrei. Zuen presentziarekin, ozen eta garbi gaiten ari zaretelako, presoen eskubideak aitortzen ez badira, bidekarkeriak iraungo duela, eta arazo batek konpondu gabe jarraituko duela. Ahalegin kolektibo honi esker, bidea irekitzen ari dira, Euskal preso ieslari eta deportatuak etxera itzul daitezen. Denok batera, gure ezberdintasun eta aniztasunean presoen eskubideak defendatuz. Hori da, elkarbizitzan oinarritutako gizarte baterantz aintzina egiteko molde bakarra. Indarkerien zikloa etxi nahi dugu. Egiazko baketzea lortu nahi dugu. Elkarbizitza eta konponbidean sakonduz, giza eskubideen eta bakearen aldeko kultura erainez. Indarkerien zikloa ez errepikatzeko benetako berdea ekarriko lukelako zorrek. Sare herritarrak, erakunde politiko, sindikal eta sozialekin batera urteetan egindako lanketaren emaitza izan zen urruntze politikaren amaiera. Etapa hori bete dugu. Hurrengo etapan, salbuespen espetxe politikarekin erabat amaitzea dagokigu. Ateak zabaltzea, Euskal presoek etxera bidea egin dezaten. Hori da, gaurko manifestazioaren, goiburuaren arrazoia. Konponbiderako gintzak. Argitzagun gure eskuetan konponbidearen gintzak. Suskemenduari ateak isiko dizkioten gintzak. Elkarbizitzarako ateak irekiko dizkiztenak. Utopiaz ez, benetako aukeraz ari gira. Euskal Herriko instituzio politiko eta judizialek marraztu eta erraztu behar dute Euskal presoek etxera itzultzeko bidea. Horregatik, espetxe politikan eta politika judizialean salbuespeneko arauak desagertzea ezinbestekoa da. Ez dira pribilegioak, eskubideen errespetua baizik. Preso daudenei legea aplikatzea, haien eskubideak errespetatzea da, besterik ez. Hori da, gaur, berriz ere, milaka Euskal Herritarrok exigitzen duguna. Nekez eraiki daiteke konponbidea, Espainiar Audientzia Nazionaleko hainbat auzitegiren eta fiskaltzaren jarrera mendekatzaile eta atzerakoiarekin. Elkarbizitza elikatuko duen etxeratze prozesu bat eraikitzeko garaia iritsi da. Garaile eta garaituen mendekuzko agertoki bat marrazten tematzen diren horiei, argiki erran behar diegu agertoki hori haien asmakeria dela. Eta ez duela zer ikusirik Euskal gizartearen gehiengoak duen bake nahiarekin. Fiskaltzan eta entzutegi nazionalean, irizpide politikoekin jokatzen eta justiziazkoak baztertzen jarratzen dutenei argiki esaten diegu. Zuen jokabide, arbitrario eta makur bakoitza salatzen segituko dugu. Zuen jokabide, arbitrario eta makur bakoitzean aintzinean izanen gaituzue. Zabaian, Iruñean, Matzuteren, Basaurin, Geo eta Lamuzanen dauden Euskal presoei beritz esaten diegu etxera itzul daitezen lanean segituko dugu. Euskal gizartearen indarrarekin,
Giza eskubideen defentsa helburu partekatuta duen gizarte plural honen ahaleginarekin haien ziegetako ateak irekiko ditugu. Hainbat urte askatasunik gabe eman ondoren, haiek ere, denekin batera, parteak dezaten gure herrian elkarbizitza eraikitzeko lanetan. Venezuelan, Cabo Verden eta Kuban deportaturik, ala munduan ieskean daudenei. Esaten diegu, lortuko dugula. Ezkera izuntzea oraindik eragozten izkieten oztopoak. Eta azkenik zuei, senidei, gure elkartasunik beroena helarazi nahi dizkiegu. Eta esan, lortu arte, lanean segituko dugula. Ekitaldi honetan, ez ditugu antzi nahi gure herrian, nahiz hemendik kanpo sortutako indarkeria guztien biktima guzti. Horregatik, salatzen ditugu biktimen minaren erabilera politikoa etengabe egiten dutenak. Biktimei, errespetua, sustengoa, aitortza, erreparazioa eta haien sufrimenduan elkartasuna zor diegu. Haiek ere, ezinbestekoak direlako, elkarbizitza berreraikitzeko prozesuan bake sendoa lortzeko. Gure gizartea hainitza da, eta giza eskubideen defentsa duen buru. Baina oso garrantzitsua da, defentsa hori manera kolektiboan egin ezagun. Azken urteetan, lorpen handiak izan ditugu gure herrian. Gai izan garelako, euskal gehiengo politiko, sindikal eta sozialean konsentsua eraikitzeko, instituzioetan baita karrikan ere. Atzera ezinezko bide batean, jarri gaituzten etapak gainditu ditugu. Bakea eta konponbidearen alde, arriskatzeko gai izan girelako. Asmatzaileak izan garelako. Erritik egira pentsatzen jarrikin dugulako. Gaur, gure agurrik eta babesik beroenak helarazi nahi dizkiegu, datorren apirilaren 2 eta 3 Pariseko auzitegian epaituak izaten diren Txetxetxeeri eta Beharamon bakegileei. Gure salurik beroenak. Gure salurik beroenak zuei. Eta gurekin gehiago ez diren, Michel Bergunian, Michel Berroko Irigoen eta Michel Tuganari. Hemendik, ozen diogu. Luzoko ekimena, zilegia bezain, klabea izan da eraikitako bide honetan. Errugabetzerik gabeko sententziarik ez dugu onartuko. Intimidazio eta kriminalizazio guztien gainetik bide egiten segituko dugu. Segi ezagun bultzaka, elkarbizitzarako, bakerako bidean. Preso ieslari eta deportatu guztien itzulerara eramango gaituen bidean. Segi ezagun denon artean, konponbiderako giltzak esku artean lortuko dugu. Bueno.
Joseba Azkarraga hitza hartzen ari da une honetan, ez dakite zuzeneko seinale hori berreskuratu dezakegun, Aiara de Urreta ere sartzeko prest da, laster baten izango dugu berri gehiagorik Bilboko udaletxe atari horretatik, ez dakite lankideek zuzeneko hori berreskuratzeko aukerarik ote duten. Bai, kaixo? Aurrera, Aiara, aurrera. Bai, bueno, hemen ekitaldia egiten ari dira, ditzira arte, jendea heltzen ari zen ona, Bilboko udaletxera eta beste behin ere jendetza, ez da, Bilbia da, gaurko egunean, irudiak egon dira, ze izan, batetik, bestela urratzak eman, baina landare, zare duenez, salosmenezko politikarekin bukat beharra badago ere, eta gero beste, normalean gaurko egunean euria lagun, gaurko egunean berriz, mazazpia eduki ditugu, guztiz ezberdina ez da, herrileko manifestazioa, baina hori zarek deitu zuen gizartea, salosmenezko politikarekin bukatzeko, giltzak izateko, eta gizartea erantzun zabala eman dio deialdi, eta orain entzuten duzuen bezala txaloan manifestazioan zehar Euskal Preso ezaleko oiuak entzun ditugu, naiz eta esan bezala ez da, Euskal Herrian egon bestelako urratzuan eman beharra dagoela nabarmendu da aldarrik egunean. Aiara de Urretaren konexio entzun berri duzue, Bilboko udaletxe inguru horretan, jende oraindik ere iristen ari da, hori badakizue gaurko jendetzaren beste froga ere badugula, jendetza milaka lagun, zenbaki dantza hasiko zen honezkero, tira gaurko egunaren amaierarako izango da, zenbaketa hori, bai edabidek egindakoa, baita Bilboko udaltzaingoak egin ohi duena baita ere, tira gaurko azken txampa honetan sartua gara honezkero, azken analisi tarte honetan besteak beste, Anaiz Funosa hasi bakebidan izenean, akaso ez dugu behar adina hitz egin, baina Ipar Euskal Herriko gizarte mugimenduek egindakoa, akaso Hego Euskal Herria pixka bat ez dugu esango xok egoeran, baina inpas egoeran zen une horietan, Ipar Euskal Herriko gizarteak lehendakaria tartean, izugarrizko urratsak eman dituzte, eta presoen auzian desblokeatzeko gaitasunare izan duten, eta zenbait ezarrita zeuden, nolabaiteko egia batzuk ere mugiarazi, eta posizio politiko batzuk mugiarazi, hori lorpen handia izan da? Hemen ibilera alderdi sozialista gora eta bera, baina Frantziako alderdi sozialistako ordezkariak, senatariak inkluso izan dira alako manifestazioetan, beraz sozialista batzuk ez dira egon, ez da? Edo errepublikarrak ere egon dira, esan erabat frantsesak eta ikuspegi frantsesa duten ordezkariak egon dira alako manifestazioetan, eta beraz ez nuke esango bakarrekan hegoaldeko gizartea, zenoski baldintzek ere albidetzen baldin badizute, instituzioen baldintzek ere albidetzen baldin badizute, nolabait mobilizatzea eskaera fuerteagoak egin alizatea, askoz ere erresagoa da ere desbloke horri aurre egitea, baina horrek ez du esan nahi Ipar Euskal Herriko gizarte zibilak ez zuenik sekulako ausardia eduki behartzan momentuan, eta horrek bere fruituak eduki dituela, eta Anaizek esan ditu beste kontu batzuk bidegabekeria hitz egin du, eta beraz, lehena aipatzen genitun beste zenbaiten hitzei segida ez, mendeku politika salbuespenezko egoera eta barba, Anaizek bidegabekeria aipatu du, eta nik uste bidegabekeria aipatzen duenean, ze egia da Twitterren aste honetan sarean jende asko ikusi dut, adibidez txakabanaketaren eta dispertsioaren kontra, baina ez duena ulertzen zergatik orain den Euskal Presoen egoera bidegabea. Eta nik uste oso importantea dela aipatzea zein diren salbuespenezko baldintza horiek, eta dia behin eta berriz errepikatzen ari geran, zigormetak eta gradu aldaketen ezintasuna, eta Anaizek aipatzen nola auzitegi nazionala hor badagoen atzean frenoa
jartzen, eta gero kode penalean aldatzea zigor gehienezko zigorraren kontu hori. Eta uste hori buruan edukitzea oso garrantzitsua dela. Markoa ez galtzeko, batzuk esaten dute sare aprobetxatzen ari da, oraindik lehenagoko diskursioez jendea batzeko manifestaziora, nik uste ez preseski dela salbuespenezko neurriak asko ziren horietako bada sakabanaketa eta urruntzearena, baina beste hainbatek irauten dute. Eta irauten duten bitartean, Anaizek esaten zuen bezala, elkarbizitzan aurrera egitea zaila izango da, indarkeriazko zikloa ez da bukatuko, eta aipatzen zuen gauza bada, eta nik uste ere hala dela eskubideak betetzea besterik ez dela eskatzen orain. Eta aipatu du, eta jarraitzen dute esaten badela nire ustez azken urteetako birajearen berritasuna, halako manifestazio baten bukaeran biktimei erreferentzia egitea eta biktimen errespetua eskatzea, eta haiek ere ezinbestekoa direla, giltzarekin zarraila irekitzeko ere ezinbestekoa dela aipatzea halako manifestazio baten bukaeran, nik uste esangura berezi aduela eta hori mahai gainean jarri behar dela. Hausnarketa hauei segida emanez, okerrezpan nabil Mikel Klaber lankidearen konexio ere prest dugu, lankideek alaxe okei emanezkero, paso emango diogu Mikel Klaber lankideari, esan da bezala, gaur geure lankideak, Bilboko kaletan lanean ari direlako, ondotxo gainera, arazo teknikoei aurre eginaz gainera Mikel Klaber, aurrera. Milaka lagunek Bilboko kaleak hartu dituzte beste behin ere euskal presoen salbuespen egoerari amaiera emateko garaia dela aldarrikatzeko. Manifestazioa arratsaldeko 4 pasata abiatu da Bilboko Lakasillatik, eta ordurako autonomia kalea jendez lepo zegoen. Horrela mantendu da ibilbidean zehar. Manifestazioaren burua Zabalburu plazaraino ailegatu denean, milaka pertsonek kalea betetzen ari zirelarik, plaza eta hasiera puntuaren bitartean. Mobilizazio erabat arrakastatsua izan dela azpimarratu dute Bego Atxa eta Joseba Azkarraga sare herritarraren bozeramaileek. Hauek salbuespen egoerarekin bukatzeko garaia dela baieztatu dute ere. Era berean, Auzitegi Nazionala presoen egoerarekin prebarikatzen ari dela salatu dute. Gradu progresioen aurka egindako helegiteak gogoraraziz. Egun dagoen legislazioarekin presoak kalera ateratzeko tresna nahikoak badaudela azpimarratu dute. Eta biktima guztien mina errespetatzeko deia zabaldu dute elkarbizitza erdigunean jarriz. Gaur hemen bildutako milaka lagunek presoak kalera ateratzeko borrokaren indarra erakutsi dutela ekarri dute gogora ere. Irtenbidea lortzeko mugarri berri bat ipini dela azpimarratu. Se suben a la tarea de reconstruir la convivencia en nuestro país. A las personas deportadas en Venezuela, en Cabo Verde o en Cuba, les decimos también que conseguiremos superar las dificultades que aún hoy les impiden regresar a casa. Y a los exiliados y exiliadas repartidos por el mundo, les reiteramos nuestra solidaridad y también nuestros esfuerzos por lograr su regreso. No queremos olvidar en este acto ni en ningún otro a las víctimas de todas las violencias generadas en nuestro pueblo y fuera de él. Por ello, denunciamos Joseba Azkarragaren hitzartzeak segitzen du, Anaiz Funusasek bakebidaren izenean hitzartu berri duelako. Que en el proceso de reconstrucción de la convivencia, también ellas son claves para alcanzar una paz sólida. Ta amaitzen ari naiz. Ez ahaztu zuen giltzak. Voy terminando. Recordar lo de las llaves, pero de las que suenan, ¿eh? Bueno, nuestra sociedad es una sociedad plural y tiene como objetivo compartido la defensa de los derechos humanos, pero es muy importante que lo hagamos colectivamente. Lo mucho conseguido en nuestro país en los últimos años se debe a haber sido capaces de articular un consenso
pero también representada en la calle, como hemos vuelto a demostrar hoy en Bilbo. Os pedimos que sigáis empujando en este camino hacia la convivencia, hacia la paz, hacia el regreso a casa de todas las personas presas, exiliadas y deportadas. Esto no lo olvidéis, o lo hacemos juntos y juntas, o será muy difícil conseguirlo. Bueno, cojamos las llaves en nuestras manos y sigamos avanzando. Gora giltzak, denok gora giltzak, zarata egin dezatela, lortuko dugu, konponbiderako giltzak, eta mila esker. Hemen zuen eskubidea, alapan gora, automatik gora izango dituzue, bai? Los que vayáis al autobús, por favor, a vuestra derecha, siguiendo la rotonda para arriba, los encontraréis. Mila esker guztioi. Tira, ikusi duzu azken argibide horiek barne, teknologia gure alde izan dugu, behintzat azken hitzartze horretan ikusi duzuelako, egurrezko giltza handi batzuk eskuan egin dituela azken adierazpenak Joseba Azkarragak, bertan bildutako ere giltzak ateratzeko. Giltza zarataren entzun dugu, halako momentikoak ere berrezkoak izaten dira, ez da? Nolaiteko parte hartze bat ere izateko, ez? Ez bakarrik ohiko manifestazioan kalean gora egin, Maider. Importantea, eta hau egia da, agian gehiago akademiatik datorren zea bat dela, ikuspegi bat edo da, parte hartzen duenak ere agentzia eukitza, hau da, eragiteko ahalmena baduela ikusaraztea, sinistaraztea, eta bueno, halakoetan jun ordez ikusle huts bezala edo sujetu pasibo bezala, sujetu aktibo izatea eta zuzeu aktibatzea eta agentzia horren jabe zehala sinistarazteak eragiten du, hain zuzen ere, zuk pentsatzea, eragin dezakezula bizilagunaren gana kontatzen, eragin dezakezula lanean badagoenean ezakize mobilizazio parte hartzea badagoenean hau eta beste. Beti ere, esaten dut, oso importantea da herritarrongan fokua jartza, baina nik uste dut ezin degula kendu begi bistatik instituzioek daukaten garrantzia eta daukaten erantzukizuna. Gauzak honela, azken txanpan sartu gara, ikusten duzu, honezkero, jendea etxera bidea hartzen ari dela, presoek ere etxera bidea hartu behar dutela, aldarrikatzen aritu eta gero, zurine, azken txanpan sartu gara, azken analisi tarte bat badugu. Gaurko gunak ze arrastu zen digu. Gizartearen zati garrantzitsu batek, berriz ere ekarpena egin du, konpromiso bat egon badago, ezta? Konpromisoa badago, nekea ere badago, baina nekeaz, aparte jendea daka, atatzeko eta ligargatzeko kapazidade hori, eta nik uste hori pozgarria da, mezuak argiak dira, eta nori bideratzen diren oso argiak dira, legearen errespetua, presoen eskubideak eta dauden oztopo horiek kentzea da dagoena, eta erronka handia da, espetxe eredua, gure espetxe eredu berria zein den jakitea behar dugu eta diseinatzea behar dugu, eta hurrengo urteak eta hurrengo hilabetetan hori guzti hori ikustea ere ikusiko dugu. Niri gustatuko litzaidake hurrengo urtean ere hemen beste berezi bat egitea eta biltza, baina orduan ere eduki ez aparte
edukiak edo urgentziak ez egotea, eta orduan benetan gure helburua izatea, ez, reparazioaz, memoriaz eta ondorioaz hitz egitea, eta ez konponbideaz, ez, eta, bueno, ni nahi horrekin banoa hemendik, ez naiz ingo partidara, ni ez naiz Realekoa, ez Atletikoa, bai naiz Pantoja xalea, aitortu behar dut, baina sarrera garestitzu baina lagunak ikustera jongo naiz, eta ardo bat hartzea, ere hori badalako gure tradizioa, ez? Ardo goxo hartzea eta elkar ikusi. Elkar bat egitea, komunitate egiteko egunare badelako, identitate kontuarekin zerikusiera dute gaurko ariketa hauek. Tira, azken txanpa honetan, agur esateko ordua ere heldu zaigu, mila esker. Maria Pilar Mendilizori eskerrak eman dizkiogu, hor pantailaz bestalde, Sakelekoen bidez, munduko puntu ezberdinetatik, badakigu gaur zuzenean, hor bestalde gurekin ere bat egin duzuela, beraz, esker honeko hitzak guztiontzako, esker honeko hitzak noski baietz, gaur lanean aritu den lantalde guztiarentzako, unitate mobilak, editore digitalak, edapeneko langileak, kontrolean, errealizazioan, koordinatzen, ekoizpenean, badakizu hau talde lana dela, beraz, Maider, zurine, plazer bat izan da. Mila esker, gaurko arratsaldea geurekin pasatzagatik. Agurtzeko, aizue, akaso ezoiko irudiak izan daitezke hauek, Puerto Santa Marian hasi ziren ekoizten, eta gitarra batek peninsula osoa zeharkatu zuen, atortxu rockera heldu zen, Euskal Presoek ekoitzitako gitarra honek bere doinu propioa izatea lortu zuen, eta tira, auzolanean egindako ekoizpen honetan, gitarra honen historioa duzue, Euskal Presoen azken hilabetetako ibilbide berbera egin duen gitarra hain zuzen ere. Mila esker gaur geuren ezatagatik, eta segi hor gaun pasa. Badakiela gauero gela ontatik irteten naizela. Harin, neure zaurietatik sendatu nadin ezinaren min, genezake gure buru barruan eta gure bihotzekin. Zure azala nahi dut eta ezin biok batekin, ametxetan aske sentitzeko dudan aferarekin, eremuekin jolasten dudala zure besotakean gauarekin, hitz egiten egon naiz kaskatiko dut denborarekin, egunero dara bilgun jokoarekin, bukatzen da leiotikan sartzen diren eguzki izpiekin, eta egun argiak beltzen du, galtzen baditut, nora begiratuta zerielu. Ez nuen inoiz pentsatuko estaldura ona izango nuenik? Bagasarri